Atzaldeon, abenduak 12, Ezoizko udalbatzan bilkurai hasiera emango dixau, eta ize baino lehenu eskerrak ematia maikide guztiai, hilen bateako aurreikusitza zegoen udalbatza atzeatzia posible txiarren. Hilen bateako zegoen dituta, ez behar batzutarteko, ezin izan zen lotu udalbatzaren emisioa, eta irutu zitzakun, gaixe izan da aurrekontuen eta urtebetian udalbatzak emititzen neon eta aurrekontuen udalbatza ez emititzia etzala kontua, eta horren horretxu izan zen proposamena atzeatziana. Aurreko asti izan zen pixkate erdi jai astia eta horretxu ekarri genduen gaurreko egunea. Orduan hori esan da, gauri eukiko ditugu 4 puntu, Ezoizkua dan aldetikan 4 puntu mugatu horiek izango dira. Batetikan eukiko dugu 2023 ekitaldiko aurrekontua, udalaren aurrekontua eta mutrikulantzen sozietate anonimoaren aurrekontua. Bigarren puntu izango da 2023 ekitaldiako plantilla organikoa, hirugarren puntuan 2023 ekitaldiko lanpostu zerrenda, eta azkenik laugarrena izango da hilen batian izan bazan udalbatza osondo zetorren, gaur egun pixkate pasauta ere badator, baina mantenduen genduen puntua Euskararen eguneko uemak proposaturiko adierazpena. Abenduan 3 junda, baina adierazpen hori hor gehatzia ere, ez da txarra izango. Beraz, hori esan da, lehenengo puntuakin hasiko ea, 2023 ekitaldiko aurrekontuarekin. Eta pixka denpori etxen noi, idazkeixak ertenin behar izan dalako, eta itxuri izango da ez, behare berretan neotia. Horren, Ez te kontauko txisteik. Izatea, utzune horiek eta betetzia. Orduan, esan bezala, 2023 ekitaldiko aurrekontuakin hasiko ea udalan aurrekontuarekin, eta esango dugu ona aiatzeko aurretik egin ditugula 3 bilera, azaruan 17an egin duen lehenengo bilera bat 3kua esaten dioguna, 3 alderrixok elkartuta, eta hartan, pixkate lan egutegia edo aurrera begirako egutegia zaztu genduen, eta baitxare, pixkate kontu orokorren inguruan eta jardun genduen, ezta? Ondoren, azaruan 23an lehenengo ogasun batzorde bat egin genduen, alderdien ekarpenak eta jasotzeko, eta azaruan 28an, lehenengo ogasun batzorde horren ondorengo buelta bezala, bigarren batzorde baten, udal gobernuaren aurrekontu proposamena aurkeztu zan eta plenoako bidea eman zitzakon. Lehen esan bezala, abenduan batian etxeko asmua zauan udalbatza, baina bertan beragatu zanez, gaurko aino aiatu gea. Orduan, aurreko bide hori adirazitza, aurrekontuaren 2 osagai edo 2 alderdi nagusiak diabatetikan sarrerak eta bestetik gastuak, normala danez, edo zin aurrekontutan egin behar danez, oreka baten aurrekeztu behar dira, eta bixeak ere, bai sarrerak, bai gastuak, joten dugu 8.518.000 eta 100 eurota. 8.518.000 euro izango da 2023 urteko aurrekonturako proposatzen den kopurua. Orduan, ikusiko du pixkat modu harinean sarrerak nundikan datozkigun, eta sarreretan 2 kontu nagusi aipatu behar dira, batetikan, ondala hilabete batzuk jau pasatu gendun, mai hontatik, ordenantza fiskalak, eta ordenantza fiskaletan gogoratzen bagea ez gendun igoerarik aplikatu, beraz, ordenantza fiskaletan, iazko kopurutikan ibiliko gea. Hor, numeruetan bado zea bat, murrezketa txiki bat,
baina murrizketa hori dator plusbalien inguruan, ezta? Hor, ajuste bat indalako, eta nagusiki hori izango litzake arrazoia. Udalantzako askotan esaten dugun bezala, finantziaketarako, diru sarrera garrantzitsuena izaten da, udal finantzaketarako foru funtsa, fondo forala esaten zakona baitxare, eta hortan, aurten diru gehigarrixak etorreko dira, iaz baino 203.000 euro geixo izango ditugu eskura iazko aldian, eta horrek ematen dugu zea bat, ezta? Hazkundeako aukera bat. Bestetik, beste sarreretako beste atal aipagarri bat izango da, azken urtietan etxen aigean bezala, aurten ere aurreikusi dugu 255.000 euroko mailegu bat, aurreikuspena baino ez dana, horrek dakar suposatzen dugu aurrekontuaren 5%, eta aurreikusitako mailegu horren lehenengo eurua erabili beharko genduke aurrekontuaren exekuzio maila 95% aiautakuan. Orduan, kontuan hartuta hauteskunde urti izango dala baitxare eta udal funtzionamendua nahi eta nahi ez hauteskundiak beti eragin eukitzen doala eta hor hauteskunde aurretik egoten da geldiune bat eta hauteskunde ondoren ere egoten da olako aldi bat martxan ipintzeko, pentsatzekoa da aurrekontuaren exekuzioa ez da laiatuko 195%, eta 195% aiauko balitz, bai aurrekuak eta bai ondorenguak abilak izango liak ez. Edozein kasutan aurrekontua beti esaten duten moduan erramintza bada, diruak eta mugimendu ekonomikoak manejatzeko erramintza bada, aurreikuspen bada, eta gero aurreikuspen horren garapena urtiak erakutsiko digu nun barrena dijuan, ezta? Baina, guke hala indeu planteamendua. Hori esan da, beste kontu garrantzitsu bat gastu eta sartu aurretik, iruditzen zat aipatzekoa dela, zor bizia edo, zorpetzen maila, zor bizia, esatentzako horri, kontzeptu horri, eta teatzen da zorreko kapitala, da udalak dakan zorra, eta udalak dituen sarrera arrunten arteko bat, erlazio bat bilatzen da, eta urtia hasiko dugu 150.000 euroko zor kapital batekin, udalak gaur egun dakan zorra da 150.000 eurokoa, ondo nagidez. Hoi da, bai. 150.000 euroko zorra dakau, eta orduan 150.000 horiek iaz 2001 urtean likidatu zian sarrera arruntakin harremanetan ipinitza, erakusten digute urtarrilan batian, hasiko degula urtia 102ko zorpetzen maila batekin, zorbizi batekin. Eta abenduaren 31an iritsiko gea 101. Egiz esateko, esan dituten numeruak ez dira izango ofizialak, ze numero ofiziala da benetako edo apuntia jasotzen danak, hartu beharko leuke kontuan baitxare aurten aurreikusi dugun mailegu kopuru hori. Baina hori gure ustetan erabiliko estegunez, numero horrek ofizialak izan gabe errealak bai diala, ezta? Urtia hasi 2,10an eta urtia matxu 1,105an. Hori da pixkat plana edo aurreikuspena, ezta? Eta hontan, nahi dute parentesi txiki batein, oain dala 10-11 urte, mai hontan egotia tokatu zitzakun, Helenare bazan orduan, eta Inigo ere bai, eta
oandala 11 urte egon ginen 118 punto baten. Gaur egun 102an. Orduan, iruditzen zat, oandala 11 urte hasi zen bide aura, aurreko legealdizan jarretxu zen bide aura, eta legealdi hontan segitzen nahi gean bide hontan, erakutsi dugula, 118 aiatzeko habilidadia komi hartian euki bagendun, habilidadia euki dugula baitxare, biraino bajatzeko. Eta iruditzen zat hori izan dela posible, da lan non bati esker. Bere momentuan planteamenduak ezberdinak edo izan zikezen, baina gero bidian nik uste danok jungiala norabide baten, eta gauzak bide batetiko bestetik jungo ja, baina aurreikusik einke gaur egun 2024 urtean azaruan udalak zorra 0 eukiko leukela. Nik askotan esatet, helburua ez da zorra 0 eukitzia, baina bintzat norabide horretan guaz, eta horra jatzen bagea, iruditzen zat, herri bezala, udal bezala eta udal batzakide bezala, danok ere posik euteko modua dakaula, danok eindako lana izan dalako hori. Danon arduraz jokatze bat egon dalako horren atzian. Aldakorrak eta geixo eskatzen baia, geixo konseitzulik ez, eta geixo eskatzen baia gitxo lortu, noski. Guk egin dugu plantamendu bat, urte normal baten bezala, jakinda, hauteskundia daudela, udal gobernu aldaketa egongo dela, baina, iruditzen zaku, hauteskunde aurretik hasitzako bidiak ondoren ere jarretxuko diala. Eta orduan, iruditzen zaku, diru laguntza lerro horrek, sakondu biaiala, eta landuin biarriala, ezta. Orduan hor, diru laguntzetan batzuk ja urterokuak izaten diazenak, eta deialdi errekurrentiak izaten diazenak, eta horietara sartuko gea, presentatuko gea, proiektuak ipiniko itxugu, eta horretikan letozkeen diruak, ongiet horri. Eta gero aparte, ja dagoeneko batzuk eskatuta doz, next diru laguntzea zea horiek, eta ostiralian ukiko den notiziak, eta etorreko ja notiziak, baina hasi dia ebazpenak eta ematen, orduan horiek ere, dakau lau deialditza aurkeztu gea, horien erantzunan zain gaude, eta horietan, etorri lehik ezen diruak, batzuk izango dira aurrekontuan integratzekuak, eta orduan, egingo dien biharreko mugimenduak. Nik uste diru sarreretako kontuak eta zozen ebezue gaineratu, baina horretikan plantatuko neuke. Eta ondoren, sartuko inakeia gaztuen zehaztapeneta, eta gaztuetan ere, 8 milioi txerri hoiek, 8 milioi 518.000 euro hoiek zetan erabiliko dian, ez duk kontauko euroz euro, baina bai kontatuko ditugula pixkat batzorde bakoitzian edo multzo bakoitzian nundik noa indian plantamendu nabarmenenak, ezta? Orduan kapituloka jungo gea aztertzen, 9 kapitulo dira, baina batzuk dira harinak, azkar pasatzekuak, eta beste batzuk, igual sakono izango dira, ezta? Hasiko gea lehenengo kapitulutikan, eta lehenengo kapituluan pertsonalan lanzariak jasotzen dira, eta pertsonalan lanzarizetan erabiliko dian diruak dira 2.288.000 euro. Eta kopurua bere hortan da kopuru handi bat. Orduan hori nola erlatibizatu edo nola jakin askodan, gutxidan, bestien gainetik, orduan bi datu hartu itxut erreferentzialtasun bat ipintzeko edo konparazio bat einalizateko, ezta?
2.298.000 euro horiek dia aurrekontu osoaren 26%. Hori datu zehatza, ezta? Eta bigarren datu bat, erlatibizatzeko edo, izango litzake, gure neurriko udalen bataz bestekuai erreparatuta, 114 erabiltzen deuela gure tamainako Gipuzkoako gainerako herrixak. 13,piko zan, Horrean, horretxek erabiliko diala, batetik hautetzien eta udal langileen soldatak ordaintzen. Hori lehenengo pertsonalan lanzarien kapituluan. Horrekin esan da baitxare, jaso diala hontan, bigarren mailako udalai dagozkion lanpostu berri batzuk. Hor, gaur egun dakau idazkari kontu hartzaile lanpostua, eta bigarren kategoriko udal izatakuan idazkari batetik, bestetik kontu hartzailea, eta hirugarrenik diruzainare jaso bihardianez, hiru horrek ere ordoz jasota, pixkate berrikuntza moduan, ezta? Aurreko urtzietatik ona datorren aldaketa. Eta, lehenengo kapituluai buruz hori esan da, pasatuko gineake bigarren kapitulua, eta bigarren kapitulua zer da? Bigarren kapitulua da zerbitzuena, ezta? Bai, zerbitzuak. Udalak hartzen ditun zerbitzuak. Hau da, herrixan, kanpoko enpresak eta udalantzako lan etxen duenak, izan einkizun baten edo beste baten, horredanak batzen ditunak. Igogailuak, hainbat eta hainbat kontu, garbiketa kontuak, eta bar. Orduan, eingo deu, bigarren kapitulu hortan, zerbitzu horietan, batzordez batzorde, zetan erabiliko dian diru nagusizenak. Atzalde ondan hoi. Gobernazioai lotuta, hainbat eta hainbat lerrodia, orduan indeuna da, esanguratsuenak taldekatu eta horretxek azalduko ditugu. Guztira, 1.404.000 euro izango liake. Aparkalekuei lotuta, 135.000 euro jarri dugu. Alde batetik dakau, udarako aparkaleku sistemarako, erabiltzen dian makinen alokairua eta otagunien prestaketak. Lurreko margoketa diala, edo herri osoan jartzen dian seinalitikak, eta bar. Eta honen jarraipena itxeko, udarako gehi urte osorako laguntza zerbitzua. Eta amaitzeko, bi aparkaleku publiko ditugu herrixan, Fonda Berri eta Egaina, eta mantenu gastuetarako ere diru kantitate bat jarri dugu. Kaleen eta bideen mantenurako 250.000, herriko kale eta txoko desberdinen konponketa eta txukuntze lanetarako, bestalde, baserrixetako bideen konponketetarako, bideak zartatu diala, edo alde bat ondoatu dela, edo zuluak daudela, konponketa horiek etxeko. Eta, esan hemen, honetaz gain beste lerro bat daukagula herribidi lotuta 6. kapituluan, baina, gero emango ditugu azalpenak. Eta azkenei pintaketa eta asfaltatze lanak, oraindik ez dakau zehaztuta, baina geure hausnarketetatik eta herritxarron ekarpenetatik zehaztuko da. Gobernazioko alorrean jarretxuta, dakau uda eta hondartza, herrira jende asko etortzen da udan, baina beti preparatu egin behar dira udako kanpaina, eta hor 291.000 euro jarri ditu. Horretatikan 160.000 euro hondartzako zaintza eta sorospen zerbitzuak ere ematen ditu, 55.000 euro hondakinen garbiketak, hondartza mantenu gastuetan ere, hau da, urtero ipintzen juten gehan pasarelak, edo dutxak, edo moduluak eta bar, 70.000 euro, eta beste 6.000 euro burumendiko aparkalekua alokatzeko erabiltzen da dirua. Eta bestetik, batxere beste kantitate handi bat, 253.000 euro
eraikin publikoetarako erabiltzen dira, batetik, pixkat garbiketa lanak, bai udaletxean, musika eskola, ikastolak, igogailuak, komunak, herrixan ziar dozen komunak garbitzeko 150.000 euro erabiliko dira, eta kontserbapen lanerako 93.000 euro. Berdeguniak eta parkiei lotuta 75.000 euro jarri dugu. Alde batetik dakaue berdegunien kontserbapena, desbroselana diala, edo lorak, jardinerak ditugu herriko hainbat lekutan, udaletxeko balkoiko lorak ere bai, rotondan ere lorak eta landariak, eta bestalde parkien mantenua. Herrixan ditugu 8 haur parke, eta haur parke hauen mantenuakin jarraitzuko dugu hurrengo urtean ere. Esateako, hemen, esplanadako parkia aurtengo udan egin dugu, eta oso harrera hona euki dugu, baina udia eta gero, ondarrakin arazoak eukitzen aregea, orduan hori ere konpontzeko asmoa daka hurrengo urtean, ondarra jaso eta bedar artifiziala jarriko genuke ikastolako parkian egin dan bezala. Horretaz gain txakurgunia ere badakau eta turruntegiekin jarraitzuko dugu. Aurten gabonak baino lehenu turruntegi goiparteko esidanak berritzuko diaz, eta urte berrisakin bate, turruntegi Moiazar eskailera parian dozen esidanak ere berritzen jarraitzuko dugu. Mikrobusantzako 55.000 euro jarri dugu hurrengo urterako ere, hemen alde batetik handako urte osorako zerbitzu eskaintzen dugun herribusa, goizero ibiltzen dana, eta bestalde, udan, azkenengo 2 urteetan jarri dugun moduan, kanpinetatik herrira jendia etortzeko eta herritxikan ere kanpina bueltatzeko eta horretaz gain herritxarrak arratzaldian ere zerbitzu eduki daixen, beste herribus bat jarriko genduke. Eta bestalde, udala eta herritxarren arteko harreman biderako jarri dugu 81.000 euro, hemen ditugu ikus-entzunezko zerbitzuak, streaming bidez emititzen dianak, adibidez plenua, eta beste hainbat gauza baitza ere, eta behar teknikoak, partaidetza ekimenak, komunikazio barruan edakau sare soziala, pantaiak, aplikazio berrixa, linea berdea jarri deguna, eta beste hainbat diseinu, eta bar. Eta web orrialdia. Eta gastu arrentuetako jarri du 254.000 euro, hemen sartuko liake, telefonua, argindarra, bulegotako materiala, informatika gastuak, eta bar. Eta gobernazio alorreko bigarren kapitulokin bukatzeko, 25.000 euro azterlanak eta proiektuentzat, urtean zehar egiten ditugun proiektu ezberdinak egiteko, adibidez aurten atxitxinkale edo eleizatzean proiektu egiten gozen enian, datu urtean agertuko dira baten batzuk, egin beharrekoak, eta bestaletetik beste 25.000 euro lanpostuen balorazioan. Langilegoakin hitz eginda eta langilegoak eskatuta, pixkan nahi da azterketa bat ikusteko, nola ze indan egiten den lana, kaldok esan duen bezala, beste herri batzuekin konparatuta, guk hor gastuak bajutxu dakauz, orduan, pixkat eguneratu eta nola datu zen aurre ikusteko. Eta bigarren kapituluan, baina alorrez aldatuta, ongoan ingurumenari helduko dixau, ingurumenari bideratuta 55.000 euro dakauz, batetikan, azkeneko urtietan eukideun bezala, 30.000 euro eukiko ditugu urtean zehar egingo dian ekimenetako eta ekitaldietarako. Eta aurten sartzen ditu 25.000 euro joan dan urtean urtengo urtean erosi ditugun lurretan ekimen ezberdinak etxeko. Hor aurre ikusten dira, beste 50.000 euro esango liekela, 2 urtetan banatuta, beraz, aurten 25.000 euro ipiniko ditu, eta horretarako, lehen Josebak esan duen bezala, diru laguntzak eskatuko ditu, eta diru laguntzak lortzeko birian jarriko beha. Bigarren kapituluan, jendarte alorrakin lotuta,
400.000 euro dakauz jarritxa, zehose geixo ere bada. Baina, hola puntu nagusixenak aipatzeko, dakau batetik 80 urtetik gorako pertsonen biharrentzako 50.000 euro, feminismoantzako 55.000 euro, hortik 18.000 euro 3 ikastetxetan 5. mailatik hasi eta DBH lau arte hezkidetza programa aurrera eramateko izango dira. Lotune emakumeen jabekuntza eskolako ekintzak antolatzeko eta feminismo batzordeko 2023ko ildo nagusixak izango dian maskulinitate tailerrak eta herriko LGTBIQ+ kolektiboan diagnostikoa eitzeko. Migrazioan 25.000 euro dakauz, batez ere kulturartekotasun da elkarbizitza taldearen ekintzak aurrera eramateko. Kale heziketa eta heziketa programentzako 80.000 euro, 2023ko apostua izango da kale hezitzaileen lana sendotzia eta 50.000 eurotikan 80.000 igo deu partida hau hezitzaileak gazte geixokin lan etxeko eta ordu geixo eukitzeko, beuren lana hobetzeko. Eta beste 10.000 euro ikastetxeetan drogomenpekotasun eta hezkuntza sexuala bideratzeko izango dira. Etxez-etxeko laguntzen zerbitzurako 183.000 euro. Hau, esaten da, eguneroko bizitzako jarduerentzako laguntza bihar deuen pertsonentzako etxeko lanak etxeko, garbiketa pertsonaleako laguntza euki alizateko. Eta gero, bigarren kapitulo hontan, beste 25.000 euro ere badoz jarritxa, gauza txiki desberdinak aurrera eramateko, eta horren artean aurten ongizate emozionalakin lotutako tailer bat antolatuko deu eta drogomenpekotasun egoeran dozen familixakin lan egingo deu. Kaixo atzaldeon, bigarren kapitualekin segituz, bai, eta kirol alorrian sartuta, kiroleako zerbitzutarako dakau 208.000 euro, kiroldegiaren kudeaketa 120.000 euro esango zian, kiroldegiaren garbiketarako 26.500 euro, eta udal instalakuntzen kontserbapena, bai kiroldegisa, frontoia da futbol zelairako, 24.000 euro ipiniro aurre kontutan. Bigarren kapitualekin segituz, baina oan garapena lorrian, garapenian dakau 139.400 euro, ipiniro aurre kontutan, bat esango zan turismo bulegoa eta nautilus zerbitzuak garantizatzeko, mantentzeko 55.000 euro, eta azterlanak eta proiektuentzako 30.000 euro. Azterlanak eta proiektutan esan, bi proiektu, nik uste interesgarri identifikatu reula 2023 urteako, bat esango zan talaxagunea, talaxagunea nahi da ondo ipini, eta historio bat kontatzen doan ibilbide bat martxan ipini. Izena zira baten aurrikusitza dakau balearen ibilbidea, eta proiektu honek engozoana da, mutrikudadeba arteko bide berrixa, talaxa, Santa Bata eta Saturraran batu, eta ibilbide hortan, historia bat kontatzen doan ibilbide bat. Gero nola ez, kooperatiba energetikoai lotutako ere proiektu bat nahi da garatu 2023 urtean, inguruko esperientziak, inguruko herriko esperientziak kontutan euki, eta mutrikurako proiektu bat definitzu kooperatiba energetikoai lotuta. Ondo balin bari jua, proiektu hortatik ateatzeian ekintzak, guztago zakun, martxan ipintzia 2023 urtean. Hezkuntzan dakau aurretik handatorren aurrekontua mantenduko da, batez ere koordinatzaile eta altxe hau izan den aurreko plenuan uste da itxeo ginula herriko trivial hori hortikan eta euskerakin bate eramango da, baina hortikan eroango da batez ere. Kulturan dakau herriko jaixak, hori partidu hori pixkat altza hau egin deu, dakizan morondan altza udalako eta hau ere, ezinbestien altza egin deulako, Santo Tomasekoak mantentzen dira, kultur jarduerak ere pixat altza hodia urtean ziarreko ekintzanak kabitzeko.
Eta gero ondare jardueratako, dako beste 25.000ko partida bajarritxa, batez ere memorixia saturranen leikesenak eta olako kontuetako. Eta euskeran, euskera jardueran aurretik datorren aurrekontua mantenduko da. Bai, gazteriai dagokionez ere aldaketa gutxi, gazteria zerbitzutan 72.000 euroko aurrekontua aurre ikusten da, 4 zatitxan banatuta, gazteria jarduereta 10.000 euro bideratuko da, helduleku aholkularitzara 12.000 euro, hau iaz bigarren hiruilekuan abian jarri ginen eta ikusi da mantentzia merezi doala. Gero gazteleku da ludoteka zerbitzurako 51.000 euro eta azkenik Txantxangorri aisialdi taldiantzat 9.000 euro. Erki, horre pixkat kanpoa eskatuta udalak eta udalak jasotzeakin batea herrixak jasoko ditun zerbitzuak arloz arlo. 3. kapitulua saltu inda, 3. kapituluan dakau, gastu finantzarioak edo horrek gure kasuan dira interesak. Lehen komentatu duten moduan, gure zorra geho eta txikixo da, 140.000 euroko zorra dakau, eta horretan, 70.000 euroko amortizazio batzuk eukiko ditugu, baina ja maileguak doz bere azkenetan, ez da azkenengo 2 urtietan. Eta jakina, interesak eta danok dakigunez, etxian bezala interes gehienak lehenengo urtietan patzen dira. Eta azkenengo urtietan interes kopuruak txikixek izaten dira. Hori dela eta 5.900 euroko interesak eukiko ditugu. Urrutik gatu dira 1.000 euroko interesak patzen gendu zen sasoiak zorionez. 3. kapitulutik pasatuko ea 4. Eta 4. kapitulua da transferentzia arruntak izena dakan kapitulua, eta da udalak beste erakundiai, beste pertsonai, beste 3. Ematen dizuen diruak, ez da? Guazen ikuste horrean, hau ere, batzordez batzorde, arloz arlo, nola banatuko ditugun hemengo diruak. Bai, diru 4. kapituluan eta lehen bezala gobernazotikan hasitza, 1.140.000 euro aurre ikusten deu, eta horretatikan isa geixena mankomunitateak ere emango deu, 1.100.000 kostatzen zaio udalari herriko bilketa, zabor bilketa horren kudeaketa eta kale garbiketa. Bilketak 500.000 euro, kudeaketak 256.000 euro eta kale garbiketak 355.000 euro. Gobernazioekin jarraitzuta, Samiele ikastetxeai 25.000 euroko laguntzia proposatu edo aurreikusi dugu. Koizeko Izarra ikastola publikoan, udalak mantenu gastudanak kubritzen ditu, publikoa dalako, eta mantenuaz gain, inbertzuak egin ere bai. Esateako beko patixuan indane aterpia, edo kanpo eremuan indegun parkia, eta hoen dali jabete aurrezkolako parke txikisa baitxare, beste hainbaten artian. Samiele ikastetxia, publiko estan arren, funtzio publiko importantia betetzen dugu gure ustetan. Legealde hasieratik, baitxa pandemia sasoian ere, laguntzen saiatu gea aldan neurrixan. Eta bain, proiektu badake eskuartian, eraikina oso zaharra do, eta teiatu, fatxada, estrukturako konpoketak egin beharra dake. Proiektu honetan, beraien bide lagun izan nahi deu, eta gure proposamena da, 2023-rako 25.000 euroko diru laguntza hau jartzia. Eta ez hori bakarrik hurrengo 3 urteetan ere kantitate berdina jartzia. Bai, diru laguntzetan guztira jendartetikan 220.000 euro dakauz jarritxa, 2 multzotan banatu ditugu. Batetikan pertsonentzat 100
65.000 euro. Gazte eta zailtasun ekonomikoak dakenentzat etxe bizitza alokairurako 20.000 euro. Eta zaborra eta uren tasak eta IBI ondasun higiezinen zerga ordaintzeko beste 15.000 euro. Gizarte larrialdientzako laguntzetako 75.000 euro. Hemen larrialdi baten aurrian gastu zehatz batzui aurraitzeko baliabide ekonomiko nahikoik ez dakan pertsonentzako izaten dira, alokairuak, kredituak, energia gastuak, argixea, gaza eta bar ordaintzeko. Esku hartze programetako 50.000 euro, arazo desberdina itxio egunerakotasuneko laguntza ziatza bihar deuen familia eta norbanakoentzat laguntza psikologikoak, hezitzaileen akonpainamenduak eta izaten dira. Drogomenpekotasun egoeran dozenentzat eta aniztasun funtzionala dakenentzat programa desberdineta o lantokira joan ahal izateko 12.000 euro garraiako gastuentzako. Bazterketa arriskuan dozen pertsonei laguntzeko 10.000 euro, aisialdia eta hezkuntzan 3.000 euro, txantxangorri, ludoteka, eskola kirola, ordaintzeko arazoak daken familientzat lagundu ahal izateko, beuren seme alabak jun ahal izateko. Eta elkartientzako 55.000 euro, hortatik eguneko zentrua 15.000, nazioarteko lankidetzako beste 15, hemen Euskal Fondua elkarteari bideratzeko proiektu desberdinetako, Aitamari, Zagararekin elkartasuneako, urtean ziarra jauko dian eskaera desberdinentzako. Presuen zenidientzat 5.000 euro, eta herriko elkartientzat 20.000. Nagusilan, Ema Mugimendu Feminista, Elikagai Bankua, Anai Arte, Odole Maiak, bestiak beste. Bueno, kirolai lotuta, aurten 2023 aurre ikusten dian diru laguntza dira 95.000 euro, baina aipagarritzenak esango zian diru laguntzai taldei eta bakarkako kirolariei 56.000 eurokoa, eta gero eskola kirola duda kanpainako 7.000 euro. Garapenai lotuta, aurre ikusten duen diru laguntzak esango zian 134.000 euro, mutrikulan enpresa txiki laguntzak 40.000 euro, hau ezinbestekotza jotzen dugu, zenbade ekintzaile geixo eon, herrixan orduan da laguntasun geixo bihar dugu, herrixa aktibatzeko, gero mutrigu geratuz 16.000 euro, berdeleuneako 30.000 euro, aurten ipinireu bono kanpaina. Azkenengo urtetan hau zen da COVID diru laguntzak. Ja COVID astu eta bono kanpaina izendatureu, orduan, aurten aurre ikusteu, 20.000 euro. Azken finean kriteixua berdin esango zen, esaten bezala, 35 euro erosi eta 50 euro gastatu. Eta, landaketa eta lursaile mantenurako, hau da diru laguntza lerro berri bat, 40.000 euroko diru laguntza ipinireu, da, azkenian honekin nahi dana da bultzatu birlandaketak. Nahi dia bultzatu birlandaketak, dato bat nahi ipinei, mai gainean 2021 garren urtean, herrixan, 60 hektarea moztu zian, eta 28 hektarea bakarrik landatu zian. Orduan, udaletikan ikusten duguna da, oain hasi behar geha landatzen etorkizunean nahi deun ikusi arbolak, osundaitza, zuaitzak, odiala eta, aurten ipinireu, sortureu 40.000 euroko diru laguntza hau. Hezkuntzan iazko diru laguntza behakin jarraitzuko dugu, oinarri ematezakon diru laguntziekin sare ederrara eta asko lagundu dugu. Aholkularitza jarrain dugu, bai ludotekia berpizten, eskola kiroleko beste ikuspegi batzukin, edo herri kurrikuluna lantzeko bide hortan, ez? Kulturan, mantentzen dira Santo Tomas eguneko diru laguntzak, sormeneko bekia ere aurten ja estrainako deuna, datorren urtean ere mantendu nahi deu. Diru laguntza kulturtaldiei urteko jarduna diruz laguntzeko, hemen, 80.000 ez du ondo jarritxa, neuk ez ditutela ondo pasau datuak ez, indoanak ez duela ondoen, 30.000 dira, lehenko iazko berdinak mantenduko ja.
jaixetakoak, hor jaixetako diru laguntza hori izaten da auzuetako jaixetako, eta baita ere jaixetan elkarteak, soziedadiak eta parte hartzen duenean diru laguntza partida hori da. Arte eskolakoa murala izan dana, azkenekotan ez da, baina bueno, horri kolpetxi ere komeni. Eta gero aurten, bandaren zuzendaritzarako diru laguntza, bueno, kulturan komentau gendun zela hor bandiakin da musika eskoliekin egontzan, bueno, arazo batzuk egon dira, eta erabaki dugu bide ontatikan jotia, orduan egin dana izan da, lehen musika eskolan kostatzen zahana, eskaini beste bide ontatikan joteko. Aurtengua hasi den kursua online godeu, da gero balorauko da ia zer. Orduan, bueno, diru laguntza hau da, karo, lehen soldatetatik jute zana, oain diru laguntzetan joan behar dalako hemen do horreitxik. Eta bukatzeko euskeran, udal euskaltegi gisa, mankomunidadeko udal euskaltegi gisa kaula, eta ara ematen diru kopurua, eta euskerako diru laguntzak ere euskeraz ikasi nahi doan entzako, eta hola materian diru laguntzak horre mantendu goia. Laugarrenian, beraz, diru laguntzetan eta kreditu transferentzietan nola jungo dira diruak, eta bosgarren kapituluan dakau gordeta 22.000 euro uste kabetako izaten dan partida hortan. Beste izaten partida bat asko erabiltzen dana, baina diru bat ipintzen da hor, biharri izan eske hori, hor eskuragarri ukitzeko eta berehalako erabilpen bat, disposizio bat ukitzeko edozein gai suertatu eske hori, azkartasun bat ukitzeko, ez da? Beste gabe 22.000 euro gordeta dozor. Bosgarren kapituluan. Eta seigarren kapitulua sartuta, inbertsioak agertzen dira hemen, eta inbertsiotan, guazen ikustea, zer dauan aurreko zitza. Bai, gobernazioan 405.000 euro jarri dugu inbertsioetarako, irisgarritasunean 70.000 euro, oin arte moduan jarraitzuko dugu plaza bidietan da tratamentuak ematen, labainkortasunan aurkako tratamentuak, esateako urte berrisakin batea, goiko plazan eta beko plazan tratamentuak egingo dira. Bestalde barandia jartzen, auzo desberdinetan, espaloian hasiera eta amaieratan ere maldatsuak etxen, aurten egin ditugun bezala, eta beste hainbat gauza. Herribideei lotuta, lehen bigarren kapitulan aipatu duten bezala, handakau baserrixetako bideen konponketarako 40.000 euro, eta hemen herribideetako 100.000 euro, guztira 140.000 euro, eta esateako Miskia mendiko herribidea eta Galdon auzoan erlepete baserrira dijoan herribidea konponduko deu urte hasieran. Hierrirako jarri dugu 20.000 euro, berritzeko lanak di hauek, ilobisak diala, kolumbarisua diala, lurra egonkortu, edo eraikina bea, kapilia bea berritzeko asmoare badakau. Ibilgailu berrizetako ipini dugu 30.000 euro, menalde batetik udaltzainek kotxe berri bat bihar dugu, eta bestalde berrigadiak furgoneta bat bihar dugu beso batekin, alturetara ondo iritsi alizateko. Parkineko makinarirako, hau da, eleizatzean dagoen aparkaleku publikoa, fonda berri, jakin badakigu azkenengo urtietan esango genduke zenbat arazo eukitzen duen bertan, eta sistema berri bat, makinari berri bat nahi dugu jarri, horretarako 55.000 euro jarri dugu. Argiteria publikoa berritzeko 80.000 euro, aurten alde zaharra eta futbol zelaiko argiterixakin gabiltz, eta hurrengo urtean jarraipena emango dizugu nahi. Hau da, efizientzia herri osorako eraman arte jarraitzuko dugu. Eta azkenik arlauzak, 50.000 euro, hor atxitxin jartzen dugu, baina azkenian aurten gaur bertan hasi dugu atxitxin kalian arlauzak jartzeko obria, orduan hurrengo urtean egingo dana da, aurten egingo da Goitxiberako terraza paretikan atxitxin kale sarrerako itxurrir arte,
eta hurrengo urteanengo dana Konekalia Itxurritxikan Goiko plazara arte. Hola Goiko plazia eta Basamikoia lotuta eta irisgarri jarriko genduke. Inbertsioetan, hirigintzari dagokionean, 100.000 euro jartzen ditugu azterlan eta proiektuentzat, adibidez, Jose Maria Alzibar eta Gaztañeta lotuko doan lehengo igogailua bideratu da eta gaur publikatu da Eusko Jaurlaritzan horrexan. Orduan hori urtarrilean jakingo dugu ze enpresa presentatu dian eta jakintzen duenean benetan hasiko gehala ja igogailu horrekin eta ez dela deserto gelitzuko hasiko gehala. Orduan ja bigarren proiektua eskatuko dugu eta horrekin batea beste proiektu batzuk betikoa eta azkeneko urtietan errepikatzen den gai bat aurten 2023an gai gehan atatzeko arauan berrikusketarekin hasteko 75.000 euro jarri ditugu eta etxe utzen zaharberritzerako 20.000 euro. Ikusiko duzue, hurrengo partidak euro bakar batekin irikitza dozenak, horre dia 2022an hasitako proiektuak, 2023an egingo dianak eta beti latzen da irikitza atal bat, beraie, zerbait balmaka, aurtendik lotute etorriko dianak. Esango diala Iriagirreko urbanizazioa eta igogailua eta Dentizineko gunea, hoi bisetan bi enpresa presentatu diala aldeu esan eta urrengo gunetan irikiko deuz obriak eta lehen esaneten Jose Maria Alzibar igogailua urtarrian jakingo deu ze enpresa presentatu den. Eta, bestalde, eta 10 eurokin iriki deu lerro bat, eta bertan egainaneko pilotalekuaren estalkia, hau da beste proiektu bat, hainbat eta hainbat urtean 3 alderdi xok eskatzen gozena. Aurten bide hartu zoan eta inguruko jenderekin da harremanak eukizian, horko lurrak, egainan fabrikia egontzanez, horko lurrak aztertu inbiarri izan zian bai edo bai, eta kutsadura eman zoanez, ari geha azterketa ezberdinak etxen, posibilitatu arte estalkisa ipintzia. Bestalde, Teniente Txurruka malda, hau da, Mauleon atzian dozen etxien atzeko malda, joan urtean konturatu zian, bertan inguruan dabiltzenak, arrakala batzuk eta sortu ziala, indeu proiektu bat horren konponketarako, esku artian dako proiektua, aurrekontua bideratzen ari dira, baina, ja jarri dugu, iriki deu partidia, dakigunean zen badan eta bideratzen daunean, gerakinetatik ekarri beharko litzake onera dirua, ezta? Gero bestaldeetikan, ikastolako teiatua, ikastolan, urtetxua eskaia ikastoliak, bere mantenurako eta inbertsio batzuk eskatzen ditu, eta aurre ikusten dana dator urtean etxea, esango litzake, ikastolako teiatua beha, ez? Itxitura doz, eura sartzen da eurisetzen doan bakoitzean, eta horari geha, lanketa bat, proiektu bat prestatu deu, 750.000 euro inguruko aurrekontu bat ekarriko luke, diru laguntzatara aurkeztu geha, eta, lortzen deunean, egingo dugu, gehiago, gutxiago, ikusiko dugu, nola bideratzen dugu, baina hori da gure aurrekontuetan ikusten dugun gai bat, eta beste gai bat oso importantiena dana guretzat, eta lanketan dabiltz, dala Askiaga edo herriko sanamendua eta euriuren arazua konpontzeko, enpresa bat lanian ari da proiektua preparatzen eta proiektu horrek ekartzen digun arabera, dirua mugitzu beharko ditu, ez da esango hori, ez da esango urtebeteko bakarrik, urte askotako lan esango da, baina lehengotikan partida bat irikitza euki, poliki-poliki diruak ekartzen juteko, gerakinetatik.
Bai, jendartetikan, inbertsioetan, dakau 40.000 euro gizarte zerbitzuen garapenerako. Gizarte zerbitzuen zorruak eskatzen doan biarrai aurretxeko. Hor dakauz Eibarko neguko harrera etxia, Elgoibarko emakumien pisua eta Larrieldetako pisua, Zora luzeko bazterketa arriskuan dozenen pisua, hartatzeko pisua, eta Mendaroko adinekuentzat pisuen gastuak ordaintzeko, gehien bat. Bueno, kirolai lotuta, dakau, 83.000 euro aurrek usitxe inbertsiotako, kiroldegiaren egokitzapenerako 20.000 euro, azken finean, nahi dana da pixkat, kiroldegixan aurpegisa aldatu, eta kirol material berrixa ere sartzen hasi. Eta ero, kirol instalakuntzen egokitzapenerako dakau 70.000 euro. Azkenen urtetan, makina bat egokitzapen hendia, arrauntaldeko lokala, sokatirako lokala, frontoiko frotiza aldatu da, San Migueleko futbol zelaian belar aldatu da. Plangintza horrekin segitzeu eta 2023 urterako badaka horrik usitxa 70.000 euro plan horrekin aurrea segitzeko. Eta garapenai lotuta dakau 50.000 euro coworking gunea egokitzeko. Bixarrazteia, Arkugainen coworking gunea ipintzen o arreglatzen, eta orduan, bixarrazten da nenien, datorren urtean dakau asmua bukatzeko. Orduan, hortako dakau, datorren urteako 50.000 euro aurrik usitxa. Hezkuntzan dakau parkesarea jartzen dugu, oraindik ez dagoelako zehaztuta zein izango dan berritxuko dan parkia. Komentau dugu, lehenu ere komentau izan dugu, hezkuntza batzordetik martxan jarri zala parte hartze prozesu bat, ikastetxiak, gurasolkartiak, umiak, gaztiak, ludotekan, parte hartu dugu, eta herritxarrak ere bai inkesta bidez da informazio puntu onda, hor lanketa ederra da, herriko aizialdi ere danak kontuan hartuta, lehen este ariketa bat ere da, eta hortikan ia laste eukiko dut txosten, azkena ondoriziona jasotzen dituana, eta horra ikusiko da, zein dan, herritxarrak parte hartu deuenak lehen esten deuen parkia. Ordan hori izango da, ez tozi jaztuta, horri txiko hendik ez dakigulako zein jan. Parkesari horrek jarraibide gehiago emango ditu, baina lehenengo batekin hasiko gineke. Eta zein garoak esan da morduarak hau, eta orduan numetxetik hasi behar da. Eta gero kulturretxean egokitzapena jartzen dugu, hor, bakizue kulturretxea xarrarak hau eintzan itzaldiaretu buelta bat emantzako, eta guen ganbariak egin gabiz, gauza batzuk india, baina geixen behar dian, toki hori goxu izateko, askotan izketan egin dugu hori ez, berua dala, aurkixak ez diala erosuak, horri buelta bat emateko altzaudu partidia, pixkat, bastante, hori gure kultur jarduerak konsumitzitzugun espazio hori goxotzeko aldane horri xan. Bai, eta gazterei dagokionez, skateparkan proiekturako 18.000 euro bideratu dira, hemen azaltzeko asmoa da lehenengo urte erdixan proiektu etxia, oain bertan eremu desberdinak goz aztertzen herritxar gaztiekin zein izan daitekeen leku egokixena, eta arkitektuakin ere kontaktuan goz, eta hori asmoa da skateparkeko proiektua abian jartzea. Bai, esatet zigarren kapitulua matxuta, 7 eta 8, horrek zeruan dakauz kapital transferentziak eta finantza aktibuak, 9. kapituluan sartzen gara finantza pasibuetan edo amortizaziotan, eta lehen ere nahiko esan dut, aurten 71.000 euro bideratuko dira amortizaziotako, eta beste gabe. Hori izango litzake bukaera. Apostu inbanuan irabazi, ordu eta azpitxikan ibilia. Ez da errez izaten, horren beste kontu esan biharra eta motzian botatzia baina. Hori da
Hundixean udal gobernuaren proposamena, batzorde eta eraman genduna ere bai, eta hoan, hitza emango izuegu, Xabi eta Inigo, ondoren, bai? Jon. Bai, gaur neuk. Pixka eta aurrekontuakin sartu horretikan, forma kontu bat, nik uste dut ez da lehenengo aldisa aipatzen detena, baina gaur ere berriz. Eta da, nik uste legaldi osoan gozela berdin, baina pixka formalidade kontua dokumentazioa dagokionez. Aurrekontu plenok izaten denean bizi guztian beti, zinegotzi guztiok jaso deu aurrez liburuzka baten aurrekontuan txosten oso bat, partida guztiekin, eta irutzezat, oain dakaula aurrekontuak, estele baten, e-mail baten, azkeneko e-mailean aurrekomunean azkeneko aldaketa batzuk, beste busketia, ez dakaula dokumentua zinegotzi guztiok aurrekontuen dokumentua ofiziala edo osatua edo dagoen dokumentu bat. Eta gaine irutzat pleno atzeatu da honekin, gondala denpora bisaltzeko, horren ordez bizaldu duzu gaur hemen zuen aurkezpen moduko bat, PowerPoint moduko bat, banatu diguzue pleno horretikan, baina dokumentazio zehatza eta azkeneko behintzat pleno horretik ez dakau. Eta berdin esango nauke, gero dakaun plantilla organikoa eta lanpostu zerrenda ere, bai batzordean komentatu gendun, baina irutzezat pleneko deialdizekin batea bisaldu beharreko dokumentazioa diala. Bestela gabiltizketan ustiakin edo esan zanekin edo bestia, baina benentako dokumentazioa eukik gabe. Hori izan da formaldetikan, eta horrekontura bueltauta, hasieran esateko diru sarrerei dagokionez, ez dakagula guk gauza berezirik aipatzeko, Josa aipatu dezuzuk ere, azkeneko hiru legaldiztako ibilbidea zela izan da, bat zorpetze mailari dagokionez eta zorrak ordaintziari dagokionez, nik uste hortan batein izan deula danok, eta azkeneko 12 urtietan edo bide horriekin genion, eta gaur da eguna udaletxean egoera ekonomikoa oso ona dana, ona dana, zorpetze maila oso bajua dana, eta nahi izan ezkero gaina ordaindu likena ez. Orduan, guk zentzu horretatik ondo, gaina gero aurrekontuak landu dianean ere diru sarrerak iruditzen zaitu modu egokixean planteatu diala, zurtziak jokatuta eta ekilibrio printzipioa ere kontutan hartuta, orduan, guk diru sarreren aldetikan edo ez dakau ezer gehiago aipatzeko. Gastuen proposamen nahi behi dauta aldiz, badauzkago egin bat komentario egiteko. Ez da, horrein dela azte batzuk, gurekin harremanetan jartzen jaten, oposizioko bi alderdiokin, eta eskatu zen eguten, horrein dikan oinarri dokumentu duzun proposamen auki gabe, gure proposamenak edo itxeko. Ez da, horrekontuan proiektuak edo sartzeko. Guk, egiz izan, urteko zerrenda berdina aurkeztu dugu, bi gauzatxo gehitxuta, horien dela, urte bete aurkeztu gendulako 10 ekarpen, 10 proposameneko dokumentu bat aurkeztu gendun, batzuk zian diru gehiago eskatzen zeunak, edo gestio gehiago eskatzen zeunak, edo potologoak zian proiektuak, beste batzuk zian diru gitxikoak, gestio gutxikoak, errazein altzianak, eta urte bete behan dugu, 10 hortatikan, egiz esan hitz politzak entzun gendun, bai, asmoa badauka, gauker ikusten deu, hartuko deu kontutan, dana politzak, dana ondo, baina urte bete behan du, 10 puntu hortatikan, punto bat bea ere, ez da bete. Orduan, horrek, deskonfiantza puntu bat ere, sortzen dugu, ez da. Eta hortan zela, aurten, horrek berdinak aurkeztu ditugun, behin goz betetzen dian, aipatuko ditut banan zintzu dian. Egisa da, hainbat eta hainbat zugia aipatu dezuela, asmoa daukazuela 2023 sartzeko, baina, gu aurreko urtetikan, puntu honekin gabiltz eta aipatuko ditut. Bada, hirigintza arloan plan generalaren edo arauen berrikusketarekin astea, hau, bere momentuan adostu gendu nik uste tiro alderdixok, eta nik uste lehentasunezko puntu badala, batez ere urte askotako prozesu badalako. Honek, gitxinez, 5 bat urteko lanketa eskatuko deu, orduan, legaldi desberdinak tokatuko dia hau lantzen, ekilibrio desberdinak udaletxian, baina bai edo bai inbiarrekoa da. Legaldia ukidezue oso momentu ona lan honi ekiteko, batez ere gehiago absolutu ukidezuelako, eta horrek laguntzen doalako prozesu bat aurrea botatzen, nahiz eta iruditzen zaten oso parte hartzailea, eta herritar guztiak kontutan hartutako egin beharreko prozesu badala, baina horrek errazten dugu, eta 4 urtean ez duzu pausu txikixen ere eman, niretzako 4 urte galduak izan diestetenak ulertzen zela izan dan, baina gehiago ezin duela atzeratu iruditzen zat, ze horrek bestelako ondorixo batzuk ekarri aldeu, eta bat nabarmenena esango nuke, etxe bizitzan presio aldala izan. Etxe bizitzak gitxi dozera ikitzen, momentu enten motrikun merkatua oso txikisa dut, horrek daka presioen igoera, eta gaztiak etxe bizitzak erosi nahi dugunak, momentu enten
eta momentu honetan, eta mendikan espadia gehitxoetzen, mendikan 2-3 urtea, mendikan edo 4 urtea, arazo larrexagoa izango da. Badoz, eremuak, etxiak egin leikenak, ez dut esaten udalan ardura danikan, ez da gitxo ere, baina gitxa da, oindak haun arauak, egin ziala testu inguru baten, nun gaur egun testu ingurua guztiz aldatu dan, eta hainbat promozio eta horrek usten zianak, bestia planteatuta dozen moduan ez dira bideragarriak, eta orduan ordoz ataskauta. Orduan arauak berrik usten espaldi madia, eta gaurrengo egorara, ez dakit, pixkat plantamentua aldatu eremu horietan, ez dugu eremu horiek arrankatuko. Orduan etxe bizitzan eraikitzen, ez dutzaten, mutrukun ez da izan bat etxe bizitza inberdela, baina ritmo bat mantendu behar da, bat ez dutzaten, gaztei begira eta etxe bizitza bat erosi nahi duenak, eskaintza bat egoteko. Eskaintza txikixa baldin bada, azkenian presioak gora eta gora dihoazelako. Orduan, bat hori, irigintzako plan generala. Ipatu duzu, 2023ko aurrekontuan sartu duzu partida bat, eta guk horri ondo ikusten dugu. Jose Mari Alzibar eta Musika Eskolako igogailuaren proiektua idatzita dago, aurreko legealditikan, esan dezu zela 2023ko aurrekontuan sartu nahi duzuen partida bat, remanentetikan. Bai, proiektua bigarren etxeko, eta gero remanentetikan, lehenengoa etxeko ere, bai, izan beharko da. Guk aurreko urtean ere eskatu gendun, bigarren igogailuan proiektu etxeko, igogailuaren proiektua bakarrik, igogailu ere ikitzia, proiektu etxea diru gutxi da, eta eman zion eguten erantzuna izan zen, nahi zu lehenengoa bukatu, eta gero ondoren bukatzen denean bigarrenan proiektu dengo da. Ez daka bataka bestiak egin lotura ikan, bigarrena independente aldain. Oain izan dezu, ingo dezuela eta sartu dezuela aurrekontuetan. Ondo, baina aurreko urtean eskatzen gendun guk, eta momentuz ez da egin. Orduan aurten berriz eskatzen gendun, ez da. Gero, beste kontu bazan, atxitxin jaitxirako eskailera. Goitxi beratikan, beruzko eskailera horrek. Honekin gabiltz, zenbat urte? 7 bat urte bai gutxienez, urtero, eskatzen, zebaztak, nik potoguan ez datan ibiltzen, baina nik kuadriak ibiltzen nahi zenean, eta eskaita hortatik pasatzen nahi zenean, danak zate, Jon, ez dakazulo otzapotek, eskaita honeko zela leikedian neuki. Zela inorreztan jauzi, muturrezka, oa indikan milagro bada. Eta nik hori bintzak kuadrian, astero guztetan zuten dutela, eta uste zuzuk ere entzungo dezuela. 7 urtean gabiltza hausen eskaita honek konpondu nahi zan, eta beti aitzaki bat edo bestia, edo orain behar da dugu edo eskaila mekanikoak edo ez dakit zer, leku hortan, eta beti atzeatu, eta beti ez izan da. Oain ingo dezuela, apostutzen nahi, zaberra egizan. Beste puntu bazan, Hondartzako behin betiko kantinaren proiektua, hau ez dezu esartu aurrekontutan. Hau bere momentuan Hondartza bertsiatein zanean, eta hor, udalak hartu zan konpromiso bat, eremu horretan kantina bat jartzeko. Gero gisa da, urte askotan ez dela hori gauzatu izan, eta kantinaik esan horreon, beste zabalerako provisionala bai, baina, provisional, beste kantinea ondat ordo, eta horrengo da, baina Hondartzan ez. Eta horreko legaldizan ipini gendun, provisionalki ipini gendun, alkilatutako modulos osatutako, edo kontenedores osatutako kantina bat, aurten legaldi honetan egurrezkoa jarri dena, baina, iruditzen zaku epe ertainera edo behi da, hor konbeni dela, eta kompromisoala da, eta eremu bat hortako gordeta, behin betiko kantina bat etxeko. Igual momentuan da ez da eraikitzi ez da lehentasun bat, baina behintzat proiektu batein ez dela diru asko, proiektu bat eduki eta horreuki egoera ekonomikoak edo diru laguntza badala, edo egoera sortatzen danean behintzat aurkezteko diru laguntzaren batera, edo hori etxeko proiektua behintzat ja lantzia, iruditzen gu oso gauza arraza dela, diru gutxek egin aldana, baina hau ez dezue sartu izan, eta aurten ere ez, datorren urteako. Gero, Zamilikoiako aur parkea eskatzen duen aurreko urtean. Esan zitzaiguna izan zen, hori zen parte hartze prozesu bat zagoela, eta horren ondoren izango jakingo zala, zein parke berritxu behar zen, zein zan lehentasuna, edo hori. Horren berriz dakau, baina dakigunean zein dan hori, enteratuko gara. Gu Zamilikoiakoa plantatzen gendun, ez bereziki bat edo bestia, aur parke asko doz, da asko doz ja egoeraneko kaskarrian, ja zarkitua, azkenik urtetan ez talako inbertsio hondirikan egin aur parkeetan, Zamilikoiakoa da zarren dagoena. Ez dakitxe gora txarnia, baina zarren urte geixen dakana Zamilikoiakoa da. Eta, pixkat horretxikan bat lurra ere dakaia nahiko gazta-gaztein da, eta, pixkat egora txarrian zabalako. Gero hau, aurten ez dugu aurrekotu plateatu, baina beti aipatzen duen kontu bat ere bai, estalpe bat edo, parkeren bat estaltzi ere, ikusten dut horitan ikusten duen biharrezkoa dela, eta proiekturen bat edo landu beharko dela. Ez dakit parte prozesu hortatik anatatako den puntu bat pentsatzen ditzango dela, baina nik uste, herri guztietako kontu da, eta motorikun ere, bihar hori denok ikusten duela, ezta? Gero aur parkeekin jarraitzuz, aurten bezkezka txiki bat sartu deu, garoak aipatu deu, Mollako Zabaleran aurten jarri dan aur parke berrixa, eta politxa bada estikoki, baina praktikoa ez dakit nintzik puntura arte, ondar hori jarri dana,
Gero ikusi dugu, katua bertan kakatatxixia, haiziek ondardan eramaten dugu, zabalera guztia da ondarrez beteta, eta guk behintzat, eta nik kuadrian ere, lagunen artean, miadakainak eta dana protestia eta kejia oso ondarra txikina eta dana hori delako. Orduan, eskatu du lur berri sakartzeko, baina gisa da, baina karoak ere pasakala du buruan, eta ia plantamentu badauela hor bedar artifiziala edo bestelako lur bat jartzeko. Auto elektrikoentzako rekarga puntuekin ere, honekin ere aspaldixan gabiltza hori eskatu genduen aurrak urtean, baietz bezala esan zen, badakit ibilizatela honekin zeo zerrein naixan, baina, korapilatu dela, edo atzeatu zaizuela behintzat, eta, datorren urtean behintzat, etxoko asmoa dakazuela. Nahiko genduen jarri, nola, edo, informazioa, eta ez bakarrik egingo dela, baizik, eta pixkat partekatzia batzordien ere gai hauek. Eta gero, Saturrarango kartzelan, egondako lekuan, panel bidez, memoria leku bat edo prestatzeko. Han badoaz monolito ezberdinak, bere garaian asko jaurlaritzak ipintxakoa, edo elkarte ezberdinak ipintxakoak, ezagutzen ez doanak ze gertatu zen arakun, eta zerrenda bat aparte, ez daka izelako informazioik, edo zer gertatu zen, edo argazkiri panelik ez doiz zer ere. Orduan guk eskatzen gendun, memoria leku bezala edo, prestatzeko edo, baietz esan zen, ideia hona zala, baina ez da aurrea pausuikein. Gero aurten ikuste duna da, memoria eguna bertan antolatu dela, eta omenaldi bat antolatu dela, eta plaka bat jarri dela, eta udaleko zinegotziok nik uste inok ezakegula, ez plaka bat jarri berzenik, ez nun nola, zela, zerrekin, eta izerrekin enteratu gara, periodikoan ikuste dunean, eskultura bat oso jarri dela, baina ezakegu horren berri, desde logo esakan. Baina, guk ez hori, baizik eta eskatzen dauna da, interpretazio geixo, han gertatu zanak kontatzia geixo, oroimeneko gauza baina, ezta. Eta, pixkat, eta gero, bakarrik bizi diren 80 urtetik gorakoei etxetanke detektakailoak jartzeko ere eskatu genuen. Hau, ja herri askotan egin da, motrikun ez da egin, egizetan urtitan gabiltza hori eskatzen, hau ez da diru askoko kontu bat, eta presidentiak badoz, inguruko horrexak badakae, eta gaina mutrikun gertatu di azkeneko urtetan ez, etxiak zubartu eta sustuak egotia, baina alde zarra dakau, egurrezko etxiakin, eta, badakigu, ze egoeratan zerritxan bizikean. Orduan, hau ere ez da inoin arte, eta, hau ere jarraitzen dugu eskatzen, ezta? Eta azkenik, 10 puntu horietan eskatzen genduna zen, mutrikun bizi diren migrantei euskal kulturara eta euskarara gerturatzeko ikastaro labur eta malgoak eskaintzea. Izaskunek aipatu dugu euskaltegi izan ikastaroak eta eskaintzen dira, hori da hezkuntza formalagoa, euskara ez ikasteko. Baina, asko ez dira euskaltegire iristen, edo ez dira ikastaro horietan bestelako konpromiso bat, beste epe batzukin ikasturte osoan, eta bar izaten dianak. Honek izango zean pildora txiki moduko batzuk, behintzat gerturatzeko, ezagutzera emateko, zer dan euskera, gure kultura eta bar, behintzat erakartzeko edo gantxo bat izateko, gero jendea animatzeko, hori ere, aurreko urtean esan ikusi, eta aurten ere, dakigunez behintzat, ez da horrela jaso behintzat. Eta gero azkenik, aurten proposamen berri bezala zartu deuna izan da, Samielako ikastetxeko teiatuarena. Hau, Samielako guraso elkartea, eta bertako zuzendaritza ere jarri zan dio udalarekin harramanetan laguntza eskatzeko. Garoak oso entusiasmo askokin ezen dugu, funtzio publiko importantia betetzen dut ikastetxe honek, eta, ondo, baina irutzeko azkeneko egunetan jarrera pixkat aldatu dezuela, batzordean bat alditan komentatu izan dugu gai hau, eta ziren esan aldeko jarrera edo komun bat laguntzeko jarrera bazan, baina teiatu aziran esan ikusten, eta gobernazio batzordeko aktatan horrela jarri jasota do, aziran ezezko asmoa zan, ikastetxe pribatua zala eta ikastoliak ere teialtu konpondu beharra zakala, eta ezezko jarrera zan, eta insistitzu deunean aldatu da, eta ondo ikusten dugu. Gaina, 25.000 euro plantatu dezue, eta 4 urtetan, 25.000 euro 4 urtetan, 1.000 euro guztira, ez da kompromisoa jaso, baina aurrekontuaren jaso beharko litzake kompromiso kredito bat hori jasota geratzeko aurrekontuen bertan, urrengo 3 urtetan ere 25.000 euro urtero izango da zala, berez hori jaso beharko litzake aurrekontuan, kompromiso kredito bat, baina ondo ikusten dugu. Azkenean badakigu Samiela zer dan, badakigu ikastetxe pribatu badala, konzertatu bat, bere gara izan monjana zana, gaur monjaik ez do, eta ordo azkenean guraso elkarte bat, herriko ume mordo bat abiltzorri ikasten, langile denak ere mutrikoarrak dira, mutrikon badaka lotura bat, pixkat bere urak ere strukturalki pixkat umezurtz geratu dianak, zeba horreztu interes ekonomiko bat atzetikan, ez do irabazi asmo bat, ez do
Baina, bueno, ordo legatu hori geratu da ikastetxe hori erretzan, eta, teiatua da, bizitza main etxen den gauza bat, urte askotako inbertsio handi bada, eta, bolako egoera baten laguntzia udalak guri normala irutzen zaku. Eta horrekin ezan, horrek ez dolak entzen, ikastolan ere biharra dagoen ikan, ikastole ere danodak egu segoratan dagoan, teiatua, urtia dakala, eta hormigoizko erekin baldin bada ere, ura zartzen da, euria etxen duanean, askoz ere obra hundixagoa da, erekin hundixagoa dalako, eta hori inbiarko da. Bezan dezue, bezala proiektua prestatzen zostein, eta diru laguntza da aurkeztuko dezuela, eta hori ere ondo ikusten dugu. Hori udalan bete beharra da, publikoa dan momentutik ez da. Eta, gero uste ipanen bat egin ere bai, San Agustin kalea ere, hainbat urtetan ere, hiru alderdizun artean eta ere komentatu izan deu, San Agustin kalea oso gaizki dagoela, eta hori berritzeko proposamena, proiektua lantzeko, aurten, gure ustez behintzat txaplata bat dezue, kutsa pareko hori oso gaizki zagoela, zuluak eta zozen, eta asfaltatu dezue, uda horretikan, baina gero ondoren jakin dugu, jaso dugu, proiektu bat aspalditzekan landuta zakazuela hor, eskatuta zakazuela San Agustin bere osotasunean berritzeko, konsultora batekin, edo arkitektura estudio batekin, guk hori ez dugu hortan parte hartu izan, ez dugu ikusi izan, jaso dugu, proiektu egin da, handikan ez da izan bat hilabete da, jaso dugu, berdiak eta guk, ez da gitorko plante batuk guztiza dauzan eralkan, baina hori ordo. Oso garesti omen da, eta hori aurregauko ez da, ez dakit, guretzako maksimotakun gabe igual ere, San Agustin kalian zozer egin zeinkela iruditzen zaku, batez ere hor dozen goiko eroskoiko etxekalden entikan hasi, eta dozen espaloi horrek, indezente horrek bestea, aldarpekin, eta hor kebaban aurrian da ere, espaloiak eta dozenak oso gaizkidoz, eta guretzako hori nahiko lehentasuneko kontu bada San Agustin kalia. Eta horrek dira aurrekurtian aurkeztu gendun proiektuak, eta hitz politzak jaso zegoenak, baina bat ere gauzatu ez dana. Eta horrez aparte, baitxe ere aurreko legealdi bukaeran hiru alderdixok sinatuta gaine idatziz hartu gendun konpromiso batzuk. Udaletxean egonda zagoana ere, beteko zitsuenak ez da. Eta hor do Jose Maria Alzibarreko igogailua, atzerapen handia daka gure ustez, oin ingo dezuela, baina nik uste beste proiektu batzu lehen etxidiala, hau hiruren artean adostu zagoen konpromiso hartuta zagoan, eta honi lehentasunan berrean, beste batzuk lehen etxidia, eta hor kolan geratu da, pixkatatzeo, eta hori indikan hor do. Egainaneko frontoireken irutzeko pixkat berdina gertatu dela, gaur fusibidea ondizakin aipatu dezu egin behar da, eta importantia da, eta denogoz, baina irutzezako legaldiko lehenengo urteetan hori baztertuta egondan proiektu bat izan dela. Oain egisa da, hor zabiliztela eta lurrak kutsatuta zela beti izan dugu, beti jakin izan dugu danok lurrak kutsatuta zela eta horre tratamentu bat, eta gestio bat eskatzen zaula, eta bere denporiera ematen zaula, legaldia ziren hasi berren horrekin, legaldi bukaerak utzi dezu eta beste proiektu batzu lehen etxidialako, eta hori oain atzeapenak indo gure ustetan, eta hori datorren urte legaldirako kasurik onenian geratuko da. Landaketen inguruan ere, aipatu dugu ez, 68 gaizki ezpeta puntatu 60 hektaria moztu ziala, eta 28 bakar landatu diala, hau da beste hainbat hektarea, basuak moztu zianak, pinuak moztu zianak, landatu gabe doz, sasiz betetzen, edo lagata, abandonatuta, ez da, terrenuak. Eta guri da gai bat, perkupatzen dugun ere, bai. Eta gure ustetan, diru laguntza horrek, laguntzen dugu ondoan aldeu, baina ezak iruditzen diru laguntza horrek ere, tendentzia hori ere guztiz aldatuko duen ikan. Nik uste konpromiso batzuk hartu zuen duela zuek ere guk ere bai, eta zuek ere bai aurreko legealdi hauteskunde kanpainan baserritxarrekin, eta konpromiso horrek ez diala ez dezuela bete, eta, diru laguntza horre partxe bat izan alda, terribidietan diru kopurua pixkat igotzi ere partxe bat izan alda, baina benetako gaixai, esakola, edo konpromisoi esakoela erantzun baserritxarrekiko, esango nuke landaketak diela eta ez diala. Gero, komenduko teilatua zan bestia, komenduko teilatua da egisa da legaldia zairetikan zabiltzela komenduan inguruko lanketa sakon bat eitzen, eta hor, bestelako hori onartu behar da. Eta gaina diru laguntza eta Europako diru laguntza eta orkestu da, eta jasoko da diru importante bat, eta hori engo da, datozen urtetan, osake, atzeapen hori justifikatu iruditzen zaku. Gu planteatzen duzuen proiektuakin behin da baina goiztan azaldu deu, danakin erabilera guztiekin ez gozadoz, hotelanekin beti aipatu izan deu, eta turismo lagoa plazatik komendura eramatekin gure ez gozadoz. Hori ditzen da, museoa edo interpretazio zentura gestionatzeko errazo izateko, baina guretzako hankasartzea handi bada turismo lagoa gaur egun dakaun lekutik, guretzako leku ezin hobiagoa komendura eramatean, guretzako bintzat hankasartze bat izango litzateke, ordan guk hori ez ikusten, baina bestela proiektua
osotasun orokorrian eta proiektua, komendua bea egonkortu eta berritzu behar dalakin, horrekin bat eitzen dugu, orduan, horrek ez dakau aparteko zer esateko. Gure babesa, hori proiektu hori aurrean bultzatzeko. Eta gero, bestain bat, kontu ere aipatu dezu sartu dianak aurre kontuetan, bat da aipatu dezu 5.000 biztanletikan gora, ja aspalditxo pasatu ginean, eta gisa da, urte batu pasatu diala, eta 5.400, 5.300 kopuru hortan mugitzen gara, eta hori ja konsolidatuta do, ez da baten bajatu behar genekan 5.000-tikan bera, nik uste hori konsolidatu gerala, eta horrek bezkatzen doala, bestelako konpromiso batzuk, kontu hartzaile, idazkari eta diru zain, hiru figura, habilitazio nazionaleko, hau da, goi teknikari karguak eskatzen ditu, eduki behar ditugula, ez dauzkagu, idazkari bakarrikan daukagu, idazkari kontu hartzailea, orduan bi goi teknikari berri kontratatzi eskatzen dugu, eta horrekin bat ere, ez duzu aipatu, baina arkitekto bat ere, berez, biharko da. Horein hastian behin daka aholkulari arkitekto bat, eta, ikusten eta horrea da, arkitekto bat udaletxean eukitzi ere, eta batez ere, arauen lanketak indazi behar baldin bagera, komenigarria izan leikela. Baina, guk ondo ikusten dugu horrek ere, biharrezkoak kontratazio horrek, naiz eta, behin da berriz, gobernazio batzordean ikuste dut, eta gobernu batzarren ere, beti aipatzen dutena, kontu guki beharra, pertsonalan kapitulua geixei ez inflatziakin, zegoen ekonomikoki ongoz, eta, onto egon alda, baina pertsonalan kapitulua asko inflatzen baldin badeu, egoera ekonomikoak okerrago danean, horrek sekulako lastrea suposatzen dugu, inbertsioetarako ez duelako inolako diruikan. Orduan, beti ere ekilibrio hori edo, zuhurtzi hori mantendu behar da. Atxizengo arlauzak ere aipatu dezue, guk esan, guk proiektu hau ondo ikusten daula, erdiko lehen gendun bebero momentuan, eta gure asmo ere bazan atxintzin kaliakin eta segitzeko, ez dugu nahi ondo ikusten da pixka kudeaketa, pixka txapuzero iruditzako kudeaketa, iruditzako hauteskunde bida, azkeneko momentuan presaka eta korrik egindako prozesu izan dela, ze proiektua da proiektua handi bada, da zi elizatzetikan, da samikoiako goitiberaino, da handikan atxitxin berako eskaierak, osin alde pareako horrera arlauza, osaia da kondekalia, atxitxinkalia, domingo barriaga, osaia da proiektu handi bada, eskaietak, horlauza, dana. Importe ekonomiko bastante importante batena. Esto proiektu bat egin da, esan dezu dator nutien ingo dezula zati baten proiektu bat, baina proiektu osotasunean ez da egin da, guk ez du plano bat ez du izikurri, esan zakuna bakarrekan asmoa dagoela aitzeko, gaina esan zakun aurten 2022an lehenengo fazien gozala, ze hori indana da kontratazioa estatea, importea onditza danez kontratazio estatea, eta indana da lotietan batu, hau da, adjudikazio zuzena etxeko 40.000 euroko kopurua da maksimoa, orduan egin dezu 39.000 eta 900 piko eurokin, eta dezu lote pusketa bat, zati bat proiektu osoana, proiektu osoa kontratazio batea biharnean. Nik hau gobernazio batzordean, edo gobernu batzordean markatu, aipatu noan, gutxienez, olain behar bat emezazuen adjudikazio zuzenekin behintzat 3 aurrekontu eskatzeko, garantizia minimo bat eukitzeko, alkatiak bahitzen zian, baina gero dekretu bidez onartu dezue, adjudikazioa, orduan, kasu hondirik ezakun egin horrere. Eta gaina esan zakun, lehenengo fazi izango zala, goiko plazatik hasi eta gurutzeaino, batzoki pare hortatikan, esan zakun gaina alde hortatikan jongo zala, planiok ikusez, baina ahoz esan zakun, eta hori ikusi dugu, udaletxeko telegramen bitxartez, enteratu geha, ez tala hori lehenengo fazik, eta lehenengo fazia dela atxitxinkalia. Goitxi beratikan, gurutzeaino, oda, irutzako egun batetik bestea improvisatu dela, ez da guzien izan da arrazoia, dozien izan da araztua, baina kondekali izan behar zen da, atxitxinkali izan da, azte batetik bestea aldatu da, puixketak ado etxen dana, igual adjudikazioa edo kontratazio etxeakoan pliegok etxeko, igual lusatu ingo dalako eta hautezkuntako ez dalako aiateko ez da guzien dana arrazoia, baina irutzako pixkat honen gestioa, txapuzerio naiz eta helburuakin bat gato zen eta ondo ikusten duen arlauza horrek ipin behar diala eta ezki eta horrek berritxo behar diala. Hori, zaten dut. Energia eraginkortasuna ere ipatu dezue, eta hemen ere irutzen zaku legaldi honetan oso atzeratuta goazela. Orain 80.000 euro jarri dezue eta aldezar guztia eta nahi dezuein, baina legaldi guztian energia eraginkortasun oso gutxi egin dira, oso gutxi. Eta gaina, izan denean gai bat pilpilean egon dela, mundu guztia afektatzen duena, eta oso
hasieran asmoa bazan, da teknikari bat kontratatu zen hortarako, eta ez da ikzen lanketa egin behar zuen, eta teknikari kuntzan, haren emaitzaik ez da ikusi, baina ez dakit, ekintza eta mintzat, momentuz, 3 urtean oso gauza gutxi ikusi dugu, energia eraginkortasunan inguruan, eta benetan bai uste dugu, honek herrisai, honek buelta bat importanti behar dela, eskaleko argiterisak bakarkan aldatzen, baizik eta udal eraikinak eta bestelakoak. Aipatu dezu lehen kooperatiba energetiko eta hori, oso ondo ikusten dugu, baina hori, pixkat atzeapenaken ikusten dugu aurreko urteetakoa. Eta gero, kalesik eta programanera ipamen bat nahi noan egin, hor aipatu dezu, 51.000 ikusten, 80.000 eurora igo dela, bastante diru kopuru altuera importantia da, eta guk ez da zalantzan jartzen kopuru igo, eta igual biharzko hau, eta igual geixo ere bai. Egoerak ematen dira, neraben artean, nahiko gogorrak, larrexak dianak, eta erantzun bat, laguntza bat bihar deuenak. Guk hori zalantzan ez dugu pintzen, inondik inoa ez. Baina, bai, eta nik uste aurreko gobernu batzorde baten ere komentatzen noana, bai gustatuko usatukun pixkat, etxendan lanan horren informazio auki, zer lehen uste aurreko legaldi izan, kalezkakin urtero alderdi politiko guztiak, ongizateko maikuak bilera bat etxen zaun jarraipen moduko bat, eta legalde honetan ez da jarraipen bilera hori iztain, eta guk ez dakiguna da, etxendan lan hori, edo inbertsio hori, benetan emaitzak lortzen doan, edo ez, edo soluziontan sakondu behar da, eta baliabide gehiago jarri behar dian, ondo dijoalako, eta ikusten dalako merezi doala, edo ikusten da ez da maitzikan, eta bestelako plantamentu bat behar da, ez dakigu nahi deuna da pixkat, ebaluazio bat, valorazio bat, edo bintzat jarraipen bat ikusteko, nola funtzionatzen doan, emaitzak ematen doan, edo ez dugu zalantzan gartzen dirua igoera, igual inkluso gehiago beharko da, guk hortan ez dugu, baina, bintzat bai jakin nahi hori, pixkat zertan, eta, gero coworking ere aipatu dugu Aitorrek, lonja arku gainen eraikinean, hor lehen, hori konzesio bat lortuko duen, horreko legaldizean, hor itxas gaieta, itxas ondareari lotutako museo txiki bat, edo interpretazio txiki bat jartzeko, proiektu hori lantzen hasi zinaten, eta egisa da, hor lekua txikisa dalako, eta arazoak dozelako, ez tala lokal egokisa helburu hortarako. Segurtasun arazo, hori da. Zarrerak, irterak, eta hori, eta bestia, eta lekuak ez dola ematen hortarako emergentziako planak, eta ez dola ematen, orduan ez dela egokisa hortarako, eta coworking gune bat, ondo ikusten dugu, baina, obria bizarpi hortan hasiko diala, baina ikusten duena igual pizkadera bai da, landu biharra, zer nola zelatan, pizkat ez, obria ondo do, baina gero zer erabilaroekiko dugu, edo, pizkat, ez obria, baizik eta pizkat gero horko erabilera, nori zuzendua, zelburukin, eta pizkat gauzoiek ere, bai ez. Eta, hau dana esan da, esan detena, guk legaldian ziar da horreko urtean ere bai, hainbat ekarpen izan ditugunak, munduko borondate honenakin, eta nik uste legaldi hau izan dela pandemiak markatu den legaldi bat, eta beti aipatu izan dugun bezala, saietu gala konstruktibok izaten, eta ez oposizioa gongo zelako danai ez izaten, legaldi gehienetan ez dugu kontra, legaldiko aurrekontu gehienak ez ditugu kontra boskatu, eta saiatu geha horretan. Gero gisa da, hitz politxak bai, eta forma honak, hori ez dugu bukatuko, baina emaitzak gero gure ekarpenei oso gutxi ikusten daula. Orduan, aurten 23rako gure eskaira horrek askotako horko hainbat eta hainbat jaso badia ere, deskonfiantza puntu hori mantentzen dugu. Orduan, kontra ez dugu eskatuko, baina azten ditzu ingo geha aurrekontuai. Ederkion, eskerrik asko, gerukik erantzuna emateko aukeria, baina lehengo inigoi emango dixeu hitza. Dakigun bezala hau da urtean zehar gertatzen dian osoko bilkurai garrantzitsuenetarikoa, ez garrantzitsuena, baina garrantzitsuenetarikoa bai. Ez da bakarrik gobernuaren kontuak edo aurkezten baizik eta planak, planak aurkezten dira. Beraz, osoko bilkura hau garrantzi berezi bat badaka. Gure azalpena jungo da pizkat orokor mailan, saietuko geha azaltzen, zelan ikusi ditugun, hausnarketa bat zelan jundian aurretikan izan ditugun batzarrak, bai 3ko bezala, bai ogasun batzorde propioan,
eta saiatuko gara baita ere islatzen gure ikusmira, gure sensazioak, zelan sentitzen gehan, oin momentuan gu udal talde bezala, udal barnean, ez? Lehenengo esan, maila orokorrean, aurrekontuak abenduan aurkeztea, gauza garrantzitsua da, eta baloratzen dugu, joan zan urtean baloratu ginen bezalazie. Urtea hastea kontu berriekin, gauza ona da, azkenian atzerapenekin ez dugu lortuko urtarrian batean hastea kontu berriekin, baina urtarrian barnean bai hasiko gara, eta hori edozein, udal gobernuan dagoezen edozein taldeentzako egin beharreko gauza bat, esfortzu bat izan behar du. Bigarrengoz, aipatu da, nolan legealdi hontako azkenengo aurrekontuak dira, dakigun, eta azaldu da bezala, hemendikan 5 hilabetea hauteskundea datoz, beraz, aurrekontu hauek alkateak aipatu du, baldintzatuak egon daitezke neurri baten, edo ez, edo normaltasun baten jarraitu dezakete hauteskundeen ondoren, hori ez dakigu momentu honetan. Baina, ikusten duguna da, egunerokotasuneko partidak, aldaketa, bai azaldu dira, hemen, esplikatu dira, aldaketa nabarmen potoloak ez dituztela, hor da, urtero gertatzen den bezala, aldaketa, eragin gehien aurrekontuari eta gerakinaren erabilpenari eragin gehien dakaten aldaketak dira inbertsioak, planteatzen den inbertsioak, aurreneko urtetikan datozen inbertsioen jarduketa edo tenkeitxea, eta hortako, hor ikusiko da, oain dela urte batzuk, martxan ipinigune hiruko bilera honen inguruan, zen nolako akordioak edo amankomunezko apostuetara iristen garen inbertsio potolo hauekiko. Aipatu dira batzuk, gero igual sartuko naiz hoiekin. Baina, hori gaineaneko frontoia, bi taldeok aipatu esuna, konbenduko gaixa, ikastoloko teiatua, teniente txurrukako malda, eta, oin irikidia partida gitxikin, diru gitxikin, baina, hor da apostu bat, dirua sartzeko, eta, horri izango dira erabaki konpromiso handiko erabakixak, eta erabaki baldintzagarrak izan daitezke. Beraz, ikusiko zer ematen duten hilabete hauek, hauteskundeen aurretikan eta hauteskundeen ondoren. Sarreretan sartzen nahi guk ere, gure taldeak ere ez daka gauza handirik aipatzeko, urtero aipatu izan deguna, eta gaur ere mahai gainean ipini dana, foru aldundiarekiko daukagun, zentzu honian esango, menpekotasuna, dependentzia. Gure, Eusko Jaurlaritzako diru laguntzarekin batea, ia 160, gure udalaren diru sarren 160 hortik handator. Ez dakagu, zoritxarrez ez dakagu udal bezala diru sarrera indartzurik, jasotzen ditugun zergetaz eta diru laguntza potolo hauetaz gain. Hori da, guk udal bezala daukagun ahulezia, ez? Alkateak aipatu du nolan altzatu diren inbertsio hauek, 2.263.000 eurotan, ez? Altzatu da, foru aldundian ekarpena, joan zan urtetikan, 263.000, ez? Bai. Eta, ikusten duguna da, gure aurrekontua, batetik, Gipuzkoarroi ongi doakigunean, Mutilkoarroi ongi doakigu baitza ere. Hori, erlazio zuzena da. Ze ziklo ekonomikoan dago, gure udala, ziklo ekonomikoan barruan dago, ez? Ikusten dugun bezala, nolan diru gehiago jaso degun, gaitasuna dakau, bebai, gure aurrekontua indartzeko, ez? Aurten, usten dut, 450.000, gutxi gara bera, joan zan urteekin konparauta, ez dakit, zifra horrek orokorrian esan nahi, eta aurrekontuan, behar badi,
ez dakit. Bueno, ez daka garrantzian dirik ere. Bai, pizkate... Laurehun de berrogeita. Bai, honek. Honeken, nire hausnarketak zijoan, oso erraza, zentzuenean esaten dut, erraza dela egokitzea aurrekontu handiago batera, diru gehiago jasotzen dugunean, diru gehiago gastatu ahal izatera. Eta aldiz kontrakoa, eta alkatek aipatu du, gure nondikan gatozen, 2012ko krisialdi hori udalonik jasan zuen, jasan genuen krisialdi hortatikan gatoz, zelan aiatu zen gure zorpetzen maila euneko 18ra, eta azkenian sorpetu behar izan ginean horrek pagatzeko eta sufrimendu hondiz, buelta eman genion eta oin gaude sorpetzen maila oso batean, eta ikusten da, Gipuzkoako ekonomia ongi doala eta guri ongi doakigu momentuan. Bai, aipatu Jonek esan duen bezala, zuhurtzi erabiltzea sarreren arloan garrantzitsua, oso garrantzitsua dela, ikusten dugu, ezin dugu gure burua engainatu sarrerekin, eta hobe da, betik jotzea, gotik jotzea baino. Aipatu dudan, egoerak ematen dialako. Honi lotu nahi nion, alkateak Ogasun batzordean aipatu egin zuen ekarpen bat, izan zela udalak bere plan ekonomiko finantzario propio bat eraikitzea. Gu ikusten dugu hau ezinbesteko ariketa bat dala. Pasa ditugu hainbat urte udalaren, foru aldundiaren plan ekonomiko finantzarioaren menpe, eta foru aldundiak inposatu ez dut esango zentzu garrarean, ezaguan beste remedioek, betetzeko gure mugak nolabait kudeatzen. Beraz, plan ekonomiko udalak bere buruari pintzen badio plan ekonomiko finantzarioan, nahiz eta diru apurtxo bat kostatu, kontratazioan, zerbitzu hau kontratatzean, honek lagunduko digu, batzorrean aipatu zen bezala, lagunduko digu gure marra gorriak ezartzen. Nun gastatu dezakegun, noraino sorpetu gaitezken, eta ikusita zenbat proiektu daukagun, hemen aidean, zenbat erabaki garrantzitsu hartu behar dian, gerakinean, enabailpenakin eta hainbat gauzekin, hau guretzako ariketa, beharrezko ariketa bat bezala ikusten dugu, ariketa osasuntsu bat. Argi dago gure, zoritxarrez gure finantzak, udalonteako finantzak dia fragilak. Lehen aipatu duan bezala, eta hemen hainbat bidear aipatu duan bezala, gure diru sarrerak dia zelako nahiko finkoak. Beraz, hau azpimarratu nahiko genuen. Gero gastuetan sartzen bagara, azalpen oso zabala egin da, nondik nora jungo dian gastuak, ez den nahi hortan gehiagi luzatu. Guk ikusten dugu, eta holan islatu genuen batzordetan, krisialdi egoera orokor bat etorriko dela, gerraren ondorioz, energia, pairatzen gauden energia krisiaren ondorioz, eta gastuen arlotan, aipamen ekarpen bezala lozutekoenen, batez ere, horrelako egoera batzutan gehien sufritzen duen herritar eta herri taldei, honei begirako zerbitzuak indartzeko. Hau ongizatetik, normalen ongizatetik kudeatzen da, eta Ainisek azaldu du, nondik nora jungo dian partiak, hori egin ginen, aipamen bezala batzorretan. Ikusten dugulako, behar bada, garai gogorrak etorri daitezkela, eta bez gitxien daukan herritara, gaizki pasatu dezaketela. Gero, bestarlo batzutan, Rubenek irakurri du, ekologia batzordetikan kudeatzen dena, ze ekimen, ez? Hor daukagu eskolako agenda 30ko ekintzak, ia gai gean,
Eta, bueno, hor gure ardura da baitxa ere, eskolako agenda 21 udala honek osoko bilkura propian hartu zituen konpromisoei pizkat bide ematen. Horre gauz batzuk adostu genuen udal bezala, eta ia gaigean horrek aurrera eramaten ez. Hauen artean aipatu zen, zuhaitzen ibilbide bat herrian, berde egunen kudeaketaren barnean landaretza propio berezi bat sartzea, ikastetxeekin elkarlana, adibidez kasu konkretu bat dago, proiektu konkretu bat dago, anfibioan gune bat institutotikan, nahi dutu aurrera eman, gero formakuntzak saioak propioak ikastetxeei begira, eta urtero saiatzen garen ekologi hitzaldiak bultzatzen. Hau eta beste gauz batzuk bultzatu nahi izango ditugu, behintzat aldugun heinean. Aipatu du, segitzuko dut, aipatu du Jonek, alkateek aipatu du lehenkoz eta gero Jonek berretsi du bigarren kategoriko udala izatearen ondorioak eta konpromisoak. Guk bere garrantzi handia ematen diogu. Esan da, nolan partida hori kontemplatu dagoen, sortu beharreko figura berriak, arkitektu baiaskaria, kontzu hartzailea, diruzainan horrek, habilitazio propio horrek, dirua suposatuko du, gain kostu bat. Gu behar bada gaude, igual, bigarren mailako, eskakintasun izango den maila igual, ez gaude populazio aldetikan igual mailarik gorenean, eta esfortzu handiago suposatu aldigu udal bezala horrelako karguak edo ardurak egokitzea, baina guretzako ezinbestekoa da udalaren egunerokotasunari begira. Eta honen garrantzia azpimarratu nahiko onduko dugu baitxa ere. Aipatu ginen, Zabielen eraikinean ekipamentua indartzea, ekipamentu teknikoa esan nahi dugu. Guk garrantzi handia ematen diogu, gure kasuan behintzat, bertan egiten diren hitzaldiei grabatzeko ahalmena eskaintzea. Batzutan posible da, baina eta beste batzutan gaitzago bilakatzen da. Zergatik neurri handi baten giza baliabide asko eskatzen duelako, grabaketa bat adibidez. Eta grabaketa bat bezala izan daiteke soinua ganorazko soinu bat eskaintzea eta honelako baldintzak. Beraz, egin duenean gure proposamena izan zen, pizkat teknikoki indartzea, Zabiel indartzea, zetarako, bertan zerbait aurkezteko duen eragile edo taldeai, errazteko ekimen hori aurrera eramatea inor konprometitu behar gabe. Osea, gaitasun ukitzeko, erraz bilakatzeko Zabielen erabilpena. Usten dugu tresnak badaudela, eta izango zen, pizkate ikertzea. Aipatu ginen, batzorretan baita ere, gure apostu sendoena aurrekontuei begira zela, Azkiagako lur eremuan, Mutrikuko herriak eduki dezaken berdegunerik indartzuena bultzatzea. Ze eskatzen du Azkiagako eremua, da lur pribatuetan dago, eskatzen du lur horren erosketa, eta eskatzen du urbanizazio bat, eskatzen du inbertsio bat. Guretzako zergatik dan toki hau garrantzitsua, eremua garrantzitsua, azkenian usten dugu dala herrizan gelditzen zaigun ganorazko berdegune bakarra. Balio handiko vegetazioa, zuhaitzak eta baldintzak dituen gune bakarra. Eta apostu, guri ikuspuntutikan, apostu sendo bat enbiarko luke udal honek, enbiarko lezake udal honek, hori, behintzat, saiakera bat egiteko.
ez genuen ezetz bat jaso, egin bueno, hori momentuan da airean, eskatzen du, ez da gauza errez bat, jabetzen gara, baina nahiko genuk azpimarratu honek daukan garrantzia. Zergatik, bueno, ingurumenarekiko daukan garrantziz aparte, elkarbizitzari begira, osasunari begira, aprobetxamendu eta gozamen publiko bati begira. Aldaketa klimatikoa kontutan hartzen badugu, denok jabetuko gara zuhaitz baten itzala edo eraiki baten itzala ez dakatela inolako zerikusirik. Ikusiko dugu zertan bilakatu daiteken proiektu hau. Gero aipatu da baita ere, arau ordezkoak aipatu dira, guretzako ere arau ordezkoen berritzea ezinbesteko lana da, daukagu hau martxan, bueno, zintzilik, martxan baino zintzilik daukagu joan den legaldetikan ona, eta usten dugu zain gehiago zain ezin garen puntu bat dala, ezin garen egon puntu bat dala. Arrazoiak aipatu ditugu batzuk jon, guk gure ikusmira nahiko genduke islatu ez. 2019an legalde hasieran ere azaldu genuen aurrekontuan debatitu zen arauen berrikusketari buruz, eta aurretikan ere, baina bueno, gu momentu hartan esan ginen eta koordenada berdinetan jarraitzen dugu, ez? Gure ikusmera beste gauz batzuetan, gauz batzuetakin batera, guk garrantzi oso handia ematen diogu lau ardatzei, ez? Ingurumenaren defentsa, natur eta kultur ondarearen babesa, publikoa dena aldarrikatzea, eta proiektu erraldoietan baino, aktuazio mugatuetan sinismen gehiago lukitzea. Hau 2009an esan genuen eta koordenada berdinetan jarraitzen dugu. Ez dugu, ikusmira hau ez da aldatu. Ikusmira honek gure erabakiak nolabait eta neurri handi baten bai finkatzen ditu, ez? Lehentasuna handisa dauka guretzako, eta guk ez dugu espero beste taldeek, udaleko beste taldeek, lehentasun maila berbera ukitzea. Baina bai, guk hau kontutan hartzen dugu erabaki eta plan ezberdinak landu eta bozkatzera tokatzen zaigunean. Eta puntu honetara nahi nuen iritsi, orain 2023ko aurrekontuak eztabaidagarri daukagun une hontan, ez? Usten dugu, eta hau da, lehen aipatu dudan bezala gure sensazioak aipatu behar genuen, nahi genuen, eta bueno, nahi genuen azpimarratu, nolabait azpimarratu. Usten dugu, udal honetako ingurumena, ondare eta azpiegiturekiko agenda ez doala guk nahiko genuken, gure ikuspuntutekin nago izketan, gu nahiko genuken ritmoan eta dinamikan. Guk ulertzen dugu, udalarentzat, gai garrantzitsuena ez izate, baina usten dugu lehenespen mailan pizkat baju gaudela, pizkat ez, nahiko baju gaudela arlo honetan, ez? Eta, esango dut, ardura hau ez da bakarrik udalarena, gurea da baita. Ekologia batzordea ordezkatzen dugun heinean. Baina ez da gure ardura soilik. Eta hau, arrazoi bat egitea esaten dut. Ikasi dugu hainbeste urte ondoren, udalean jarduten, hainbeste urte ondoren, udalaren konplizitaterik gabe gauzak aurrera ez dutela egiten. Udalaren konplizitatea ezinbestekoa dela. Eta balore handia daukala, ez? Orduan, adibidea bat emango dut. Lurbenek aipatu du, lur erosketan gaixa. Bueno, egon gina, 10 urte daramagu lur erosketan gaiarekin, aurreneko legaletikan, egin ginen urte batzuk, diru aurrezten, lehenengo, aurrekontu, 10.000 euro egukitu ziren, eta gero, baseak, lur erosketako base honek atera nahian, konkurtsorako base honek atera nahian.
Azkenean, aurten, Rubenek aipatu du, lortu da, baseak ateatzea, esleipena egitea, eta burutu da lur erosketa. Zergatik, konplizidade hau, azkenean, martxan ipina delako, eta eragin izan duelako, eta aurrera atea delako. Ez hori bakarrik. Konplizidade honi esker bebai, aipatu da, diru laguntza batzutara aurkeztu da. Udala aurkeztu da, diru laguntza batzutara. Eusko Jaurlaritzak urtero eskaintzen dituen diru laguntza batzuetara. Eta horrek ahalmenduko du, ez lur erosketa bakarrik, baizik eta lur erosketa gehi aktuazio bat, Rubenak aipatu duen bezala, aurrera eraman ahal izatea. Hor dago garrantzia, hor dago konplizidade baten garrantzia, horrek laburbiltzen du, ez? Eta zer gertatzen zaigu, konplizidade hau, beste arlo batzutan ez dugula ikusten. Nagusiki, gai sensibleak edo udalarekin gure taldea talka egiten duen gai batzutan ez dugu konplexidade berdina ikusten. Zer, hau, adierazleen artean bat nahiko guretzako nahiko garrantzitsua da, adibidez, informazioaren partekatzea. Gai honetan, adibidez, aipatuko dut, landaketa forestalak. Ondagera izketan landaketa forestalen inguruan. Aitorrek aipatu du, diru laguntzei buruz, Jonek esan dio, nola dagoen sasiz betetzen, lurrak, gure ikusmira ez doa hortikan, beste norabide bat dauka, ez? Landaketaren inguruan. Eta oin debatea, orokorrean debatea, alkateak bere burua aurkeztu zuen, hori kudeatzeko, orain digan, ez da, gu behintzat gure lermena da, ez dala zehatu. Osea, ez gehala iritzi amankomunezko jarrera batera. Baina, ikusten duguna da, adibidez, bai daude gauza konkretuak, gure arauak gaur egun betetzen ez dituen landaketa batzuk, legez kanpo gelditzen diren landaketa batzuk, ez dakigu zelan kudeatzen dauden oin momentuan, ez dakigu zer egin nahi den. Hau da, adibide bat, landaketakin gertatzen dana. Beste gauza bat, aipatu gabe ezin nahi gelditzu, portuaren inguruko, azkenen urteko bilakaera, ez? Badakit eztabaidatu digula gai honen inguruan, baina bai nahiko nuke gaurko egunean esan nolan enteratu ginen dikearen luzapena martxan ipini zela, esleipena martxan ipini zela, eta joan zen uztailean eta guk urte erdi berantago enteratu ginela. Eta ez udalaren partetikan. Ez ginen udala enteratu ginen gure kabuz eta detxiripa. Esango deu detxiripa. Eta guk ez gara hasiko esaten. Parkatu inigo, zena zu esan, udalak bazakizela? Esango dut gauza bat, esango dut gauza bat, esan duzu usta... Guk ez dugu esango, nork, zer, noiz, zakien, ez dugu esango, ez gea gai esateko, baina bakizu zer somatzen dugu? Somatzen dugu dagoela, olako laino gris bat, orokorri, eta hau ez dugu esaten bakarrik udalan, oin, agintean dagoen taldea, bilduri. Hau, luzatzen dugu bi alderdi nagusiei. Somatzen dugu dagoela, olako laino gris bat, eta guretzako ondorixoak ekarri dugu. Enteratu gira, 6 hilabete beranduago gure rekurtsoak salaketa gehiatu dira, normala gamezala, berandu, igibidea beti arremulke, eta guk argi dakau Eusko Jaurlaritzaren funtzioa dala, kasu hontan behintzat izan dala alden eta izkutuen eramatea. Hori ez dakau bat ere zalantzarik. Baina guretzako honek ondorixoak ekarri du. Beste gai bat, Debako itxasadarra, Debako padura. Plan berezi bat ez dakit plan berezi gaitza dan, baina orain arte onartu dan gauza bakarra, izan da, Zubizarretikan itxasora duan eremua urbanizatzea. Hori da onartu dan gauza bakarra bi udalak, Debako eta Mutrikoko udalak aurrera eraman nahi dutena. Debako itxasadarra, Debako padura, askoz ere haratago doia, doaz Saziola arte. Eta Zubizarretikan gora ez da ezer kontemplatu.
Bueno, bai kontemplatu da, zerbait. Kontemplatu dana da, behintzat, DBGesan partetikan kontemplatzen dana da, alden eta irisgarrien bilakatzea tokisa. Jakinda, babes bereziko eremu badala. Jakinda oso sensiblea dela, jakinda hor, hegazti migratzaileak bertan gelditzen dielak, bertan gelditu beharra eukitzen dutela, eta, imaginatuko dugun bezala, ez dala berdina, jendez betetako edo animaliz betetako gune bat, hegazti hauentzako edo ez. Sentikortasun berezi bat behar duen toki bat da. Dakagu, suerte itzela, oaindikan, eremu hori oso antropizatua ez egotea. Zeurte itzel bat. Baina, kontemplatzen dian aktuazioak, diala, pasealekuak, orain, proiektuan dauden pasealekuak hortikan. Orain, eraiki berri diren begiratokiak. Justo dia, kontrakoak guk bere momentuan plateatzen ginuna. Oain dela 2 urte, egon zen, antolatu ginen bizita tekniko bat. Egon ginen, udaleko ordezkariak, egon izian, Debako udaleko ordezkarixak, eta egon ziazen teknikari batzuk, jakin min handia zekaten teknikari batzuk. Helburua zein zen, ia gai gean, inguru hau, sentikortasun berezi batekin, konturan izan da, babes bereziko gune bat dela, pizkat zerbait, ganerozko zerbait egokitzen. Arresi vegetalak, guneak hortikan gaizki zeuden kudeak identifikatzea eta nola zuzendu. Eta plan berezi baten bidea eraiki, inguru horretako. Inguru hori benetan oso garrantzitsua da. Ze pasatu da 2 urte ondoren? Ikusi duguna da, azkenengoz ikusi duguna, begiratokiak eraikita. Justo kontrakoa. Guk jabetzen gea, udala ez dala soilik bere ingurumena eta bere ondarea. Baina gure talde erantza bai dia oinarrizko gaixak. Zergatik, neurri handi baten dia babes gutxien daukaten esparruak, normalean, ez hemen, ia edonun, ia planeta osoan dia babes gutxien daukaten zoritxarrez, babes gutxien edo garrantzi gutxien ematen zaion guneak. Guk egiten dugu aldoguna, eta gure mugaz oso kontziente gea. Batzuentzako egin dugu gehiegi, eta beste batzuetako behar baino gutxiago. Hortaz ere jabetzen gea. Usten dugu agenda honen, ingurumen agenda honen pisua indartu beharra daukagula. Beste adibide txiki, aipatuko ditu. Txiki, guretzako handi, urteak daramazku, hor dakago Ondabarroko eremua, kirologune bilakatzeko apustua. Dakago urteak eta lehengo pausua, oaindikan ez gea aiatu ematea. Dala, hortikan gaz kutsakorrak ateatzea. Ez dut ukatu nahi gure ardura, baita ere hortan. Baina lehen berriro ere jungo nahi konplizidarea den beharran argumentura. Ondabarro batekin. Saturaran beste bat. Saturaran ingurua naturalizatzea. Dike hori, bertan dagoen dike itxusi eta lan egitez duen dike hori hortikan retiratzea eta benetako ondartza hori benetako gune bat bilakatzea. Horrek dia, beste adibide batzuk guretzako ezinbestekoa diala. Usten dugu gure planeta doala norabide nahiko eskorrean, eta gure ahalmen xumeetan dauzkagun tresnak, informazioa zabaltzea, kontzientziazioan saiatzea, eta legeak erabiltzea, horrek dia gure esku daudenak, eta horren erabilpenean gu saiatzen gea. Gutxienez, saiatzen gea legeak betearazteko eskatzen. Sarritan, gai honekin egin dugu talka. Ez udal honetan, aurreko legealdietan baita, ez den nahi finkatu udal honetan. Badakigu hortaz, gu jabetzen gara, ze azkenean gertatzen dana da, esparru ezberdinetako interesak eta eragileak saltzen diala talkan, eta honek sortzen duela, azkenean sortzen dana da, lizkarra handi bat, bai udaletikan kanpora, bai udal barnean gurekiko, ez?
Orduan, esango dut, oso maila orokor baten. Usten dugu, pizkat, sinismena behar duela, ingurumenak, ondareak, sinismen handia behar dutela, eta guk usten dugu ez gehala oraindikan iritsi, guk beharrezko ikusten dugun maila bate arte, ez? Eta orduan, horregatik, guk aurtengo aurrekontuetan abstenitu egingo gara. Batetik, abstenitu egingo gara, ikusten dugu gauza baikorrak, aurrekontu bete gauza baikorrak ikusten ditugulako, norabide konkretu batzuekin doalako, norabide konkretu eta zehatz batzuekin doalako aurrekontua, konfidantza daukalako, gerakiren erabilpen zentzuduna egingo delako, garrantzia ematen saialoko udal hontan diruan erabilpenari eta udalaren egoera finantziarioare garrantzia handia ematen saiolako, eta hori alde batetikan. Beste aldetikan, ikusten dugulako gure arloan, oraindikan hutsunak somatzen ditugulako, eta lan gehiago, amankomunezko lan gehiago egin behar dugulako, horrela da guk sentitzen gea modua. Eta horrek etxen diego baldintzatu gure baiezko matematea. Inor, konfunditu ez dadila. Abstentzio boto hau da, guk ezinbestekoa dagoen boto bat, ezin gara bosketa ontetik aldein, boskatu bezako bai, ez edo abstentzioa, baina boskatu egin behar dugu, beraz, gure burua ez dugu bosketatik kanpo usten. Eta zer gutxi gehiago, horraxe. Erki, eskerrik asko Iñigoi ere. EAJak inditzu bere ekarpenak edo bere proposamenak eta proposamenekin batea ere inditzu balorazioak eta pentsatzen dut hemen ere eskumin alde honetan erantzun batzuk nahiko dezuela eman da Iñigoi ere berdin, ezta? Horren, eta iruditzen zat, aurrekontu proposamena egin guk, baina ez igual iritzi ematiakin. Iritzi igual ematen daia berez, aurrekontua planteatzen desunean, baina, igual, esplikazioak ez ditugu eman hain zabalez, aurrekontuari oso lotuta eman dia kontuak eta baina, nik aurretik Bixoie, Joni eta Iñigoi entzundako kontuetatik, igual, honintzen pentsatzen, ez da sasoia legealdizei errepasue etxeku ez da, baina, aipatu dugu diazen kontu batzukin da, iruditzen zat, bai gogoratu behar gehala, guazinean hemen 2019an, 2019 urtia normala danez, eta iruditzen zat, 23 ere ikusikoa, egertatzen da, hauteskundietan da, baina, gobernu aldaketa bat egoten danean, gobernu talde batek etxen duan aurrekontua, beste gobernu talde batek hartzen duanean, normalian izaten da, amaitzu dezagun, hasitxako bide hau, eta eraiki dezagun gure proposamena edo gure asmua urren urtetik aurrea. Eta alen gendun, emeretzia planteatuta zeuan moduan ekarri eraman gendun, bukaera, eta hogeixan, ilusio guztiekin hementxe martxuan, amairuan edo amalau, ez da izagun izan zen, atea genduzen aurrekontuak, ostegun baten eta zapatuan, taka, pandemia. Hala izan zen. Eta pandemian egon ginen, 20 eta 21, 2 urte. Danok dakigu, maiko danok, jonek esan duen bezala, hemen pandemia danok eraman deu, bakutza bere posiziotik, baina danok eraman deu. Eta pandemiak aldeu esan, ez gu, nik uste hemen mobitu dan zea todokiski, eragin handixuki deu danian. Orduan, atzeapenak eta ipatzen dianean, iruditzen zat horrek ere ez diala izan atzeapen voluntaixuak. Joder, akordatzen esartu inean, egainan inaugurazioa irudikatzen gendun, ez da? Hemen Xabi eta Itor, bisak palaz, tita eta irabazten zuena Inigon kontra, tita finala.
Baina, bi urte horrek pixo hundixe euki dugu. Halako baten pandemia amatxu zen, joder, pandemia amatxu eta gerra bat hasi. Eta gerran ondorioz presioen igoera desorbitatu hori, ezta. Eta horrek ere, eragina hundixe euki dugu. Ez guregan, administrazio askotan. Eta horrean, esleipen prozesuetan eta horrek ere euki du bere eragina. Ez da esaten horretxu atzeatu ganik, igual atzeatu ere ingo ginean, ez da esaten ez, baina horrek ere euki du bere eragina. Horren iruditzen zat, hori atzeapenak eta ipatzen dianean, horren komentaixo horren onduan, beste horrek ere ipini behar diala, ez da. Eta horrekin batea, beste zozen inuan zen, baina, bueno, juntzat. Edozen kasutan, Jon hasi zea forma kontuetako kontuekin, da arrazoia ematizut. Horre igual formaldetik eta, gaur papela ekarri deten bezala, eta zen, gu papela eukikeut, etxian pantailan ikusikeue, eta nire ezkerraldeko honek ez du eukiko izeta, eta iba, ez? Hori bezala, beste hori ere tokatzen zen. En fin, formaldeko akatzak dira, nik askotan entzutzen dut, ez dezaten hori moduan, hartzen dut, errua bada, baina askotan entzutia tokauzatelako dokumentazio idazkaritzan noten dela eta han eskatzia dagoela bakitzen dela bidea, eta gure bidea izan behar da, deialdi isakin batea bixaltzia, eta horren arduria igual neuk ere badakat eta neu arduratu behar nintzen bixaltziakin. Ados, hartzen dut hori eta arrazoia ematizut. Seguru, zure aurkizan baneo, neuk ere hori eskatuko neuke ez da. Bai. Eta, bueno, gero, diru kontuena egixe inigo eskerrik asko ekarri dezulako, ez dugu aipatu aurre kontuetan, ez dakalako bere lerro espezifiko hori, baina etorkizuneko, hau da, lehen pixkat arrotu ere nahi ba. Ez neu, nik uste udal batzakide guztion izenien arrotu nahiela, esanaz, urtea matxuko deula eguneko batian, zorpetze maila hortan, ez da? Eta datorren urtean ja, maileu ere amatxungo duela eta gatuko gara zorri gabe, hori posa. Baina ondo ekarri dezu inigo eta eskerrik asko, esan dezu nian plan ekonomiko finantziero bat etxiana, ez da? Hori iruditzen zat, etorkizuna preparatzia dela, eta etorkizuna, edo etorkizuneko esten nahizu ezberdinak aurreikustia eta gure posibilidade ezberdinak aurreikustia garrantzitsua dela, noiz eta oain osasuntzu gaudenian. Gaixotu aurretik esan daigun. Eta aldo hartatik, eta, bueno, hor bai, arrautuko nahi pixkat. Plan ekonomiko finantzieruak gaur egun legez dia, eta segun zen maila eta zarratzen zean, aiatzen zean, da legez enbiozu plan ekonomiko finantzierua. Gure kasuan, 2012 hartan, plan ekonomiko finantzierua izan zen, borondatezkoa, hau da, udalan borondatezkoa ariketa bat. Egisa da, 2013an urrengo urtean, Montoro jaunak legez ipinizuela, eta gu, bete-betean sartuko ginean. Guk lehenua hartu izan ezpagendun erabakixa, ez da. Mia hori da, zuhurtzia, eta bisok aipatu duzue, zuhurtzia nik uste dala ikasgai bat, danok ikasi genduna, eta horreantzian danok eukiko duguna presente. Eta zuhurtzia insusen ere da, pixkat, esan desuna, Azkiaga bezalako proiektuetan da, ikaria sentitzian arrazoietako bat, ez da? Ez horren beste helburuetan, ez horren beste ikuspegi hortan, bai ikuspegi ekonomikuan horrek zelako sama ekar dezakeen, ez? Dan ez da dirua, eta zorpetzia ere hor dakau, eta zorpetzia ulertu behar dugu erramintza bezala, helburu batzu lortzeko. Horren hori da gai bat, hiru alderdiok, langai hartu beharko duguna, eta, azkenengo hitza esan gabe dauana. Horrek nahi nintzu zen esan, gero gaikaia, iruditzen zat bakoitzak eukiko dezuela zeuen apuntetxuak edo zeuen komentetxuak etxeko, beraz, gaixak zeuei lagako izuet.
Nik jongo nahi egainan frontoiko aterpian txizketan, gauza batzuk argitzea, ez? Lehenengo da baina izan dena, hemen da borondate falta proiektu hori aurrera emateko. Behilik ero esan, borondate falta, baina hoxo, jonek lehen esan dezun bezala, txaplata hori aurrera emateko borondate falta. Zartu ginen nian gu udaletxian, hauzan topatu dinuna. Hauzan topatu dinuna, proiektu bat egin da, gu ikusten ginen bezala, auruendako proiektu bat, naizala aurkeztu hauteskundetako, inguruko auzokuekin, kirol taldiakin, dinokin gen gabe. Hau nahi da. Ikusi ginen nian proiektu hori lehenengotian esan ginen, hori aurre ez guaz eramatea. Zeba, azken nian, hemen ikusten den bezala, nahi zanein, etxe aurrian 4 o 5 metroko paret bat altzago. Estalduriak azkeneko kuadro arte zoan tapatzen. Eta inguru irikisa. Nahi dezan, bobango arazo berdina. Palaz ibiltzen doan, pelotia jute manimara kanpoa, azkeago patxak arte, korrika jumiargo ginen, pelota bila. Honen aurrian, besan ginen, hau ez gozera matea. Guazen batzar bat etxea, kirol taldiakin da usokuakin. Da konfunditxut ez bali mano, justet 2 batzarren diala. Ze proiektu eta? Hau da proiektuen dana. Altuera, asko jota etxe aurrian, eukikeue metro bateko altuera. Bigarrena, estalduriak atzeko paeta, atzeko kuadro dana tapaukeu. Atze arte jongora. Hirugarrena, esan gora gune itxi bat. Gune itxi bat, 2 ate handi eukikeu sartzeko, baina pelotia jute malin bara, kanporu jute malin bara, bertan paratukora. Ez geha jun biharro, bertan ibiltzen dianak, neska mutiak ez dira jongo, patxagarte pelota bila. Eta ero oso importantia, ez? Nahi dana dain, gune aniz bat o funtzionamentu bat eukitziak ala. Proiektu hontan ere, endun proiektu hontan, ikusten da, grada batzuk ipiniko diana, hor beste aktibidade o beste aukera batzuk emateko gune hortan. Ez gitxio, da ez importantio, o importantzia berdina daka lur kutsatuen azterketa. Lur kutsatuen azterketa einen behar da. Azken finean, hor zehoz erretxeko lur kutsatuen azterketa baten behar da. Badakigo hor lur kutsatua dauala, baina azterketa baten gabe zauan. Ez? Da garbi dauana zehoz erreikitzeko lur kutsatuen azterketen behar da. Honekin alda batea, hasi ginen lur kutsatuen azterketa etxen. Lur kutsatuen azterketa enginen basointza enpresarekin, eta 3 puntotan, katak entzian, da 3 puntotan zauan lur kutsatua, baina baten zauan lur arriskutzua, nikela. Orduan informazio hori, eraman ginen Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritzak, beuron prozedura segitzen, eskatu zeuen azterketa detailatu bat etxia. Zer nago esan azterketa detailatu batean. Hemendikan, guazen zabaltzea inguruan, aber lurra, kutsadura berdina dagan, o ez dagan. Beste 15 puntotan endiakatak. Eta sortez, beste 15 punto hortan, lur kutsadura hori ez da topatu. Topatura lur kutsatua, baina neurri diferentetan. Hemendikan aurrea zer? Eta ikusteko borondatia dauala, hau etxeko, ez hau etxeko, urrengo puntua zeintzu dia. Urrengo puntua dia, Jaizer enpresak, endoan azkenengo azterketa, 15 katatan, enbiar doana da arrisku azterketa bat aurkeztu. Arrisku azterketa horrek esango reu, aterpi ipintzen danean, aber pertsoniak kutsadura horrek lekerion afektatu, ala ez. Hori da ezinbestekua. Orduan, arrisku azterketa hori dakaunean, deukikeu arrisku azterketa hori urtarrileko 2. asteako, jungo arrisku azterketa horrekin Eusko Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritza izango zeu, mendo arrisku azterketa. Oaina lekea hasi obretan, Eusko Jaurlaritzak esango reu. Ala ez. Eta guk espero, esatea. Porque azken finien Eusko Jaurlaritzak esan dako prozeduranak aurrera mandeu.
Eta parte eso, esan bezala lur arriskutsu bat hori eskabatuen behar dela, kenduen behar dela. Orduan, esanten digunean bai, hasiko goia, proiektu hau ez lehitzen eta ejekutatzen. Orduan, borondatia, lehenengo minututik, baina borondatia mutriku herrixak merezi doan proiektu bat ejekutatzeko. Ez txaplata bat. Hau egainai lotuta, ez? Gero arena, energia berriztagarria, energia efizientzia, ez? Bai onzan gurekin pertsona bat, kontratatu zala lanbidetikan, Amaia, eta zen zoan ezka horrek, ez? Lehengo da behin enzoan herrinstalakuntza guztia, energia eraginkortasuna paso baino lehenua. Informazio honedara, bai, kirol batzorde danetan informatu da. Informatu da honena, nun zauan proiektua, zela zauan proiektua, ez, ze paso gozen ematen, eta lur kutsatuen ere. Informazio dana batzordetan eman da, Ez, baina hori garbi gelitzeko ez dela oainatatzen den gauza bat. Eta gero, energia eraginkortasunei lotuta, ez, bai, teknikari bat ekarri ginen lanbidetikan. Eta teknikari horre zen dugu. Lehenengo da baina herri-instalakuntza guztietan ziurtagiri energetiko atea. Herriko instalakuntza guztietan. Bi, ikastolako instalakuntzan, ikastola instalakuntzan, instalakuntza elektrikoan, oka auditoria eskatzen doana, bai, martxan ipini. Enda, ikastolako instalakuntza elektrikoa dana aldatu, oka ziurtagiri, oka auditoria pasatzeko. Kaleko argiterixan proiektu ere beak eraman dugu. Eta, bueno, uste azte honetan hasiko dela matxan, eta horrekin, pleno batzutan esan deten bezala, 175 aurreapena aurrik ustegu. Bigarrena erenduala da, instalakuntza, udal instalakuntzetan ere, azkenian beak pixka lideratura proiektua. Eta hor bi proiektuen dira. Bat, energia ekoizteko, eta bigarrena, energian konsumua bajatzeko, eta energian argiterixan kalidadia onditzeko. Hone bixak ere, zele inbertsio onditza dira, duz diru laguntzeta aurkeztu dugu. Bai? Eta gero lehen komentu zuena da, kotxe elektrikoan kargak. Bai, tamalez, pixkat atzeauen da. Baina horrik uste ginuna zan, ja ejekutatzen, martxan ipini ginun prozedura bat, atzeagota da, porque aldunditxikan, aukeri eukireu, bai, behai, azken finean, aldunditxegin kontratu eta zerbitzua kontratatzeko. Orduan, azken finean, aldunditxak emandiko mekanismo bat, beurok instalakuntza etxeko, eta bertako kudeaketia beurok aurrera mateko. Orduan, nik hor neuriak landaketez nizartuko, hor neuriak ladatzet, pizkate gainanekua, ez dala esan borondate faltia, azken finean endana da proiektua berrikustia eta lur kutsatuen azterketa ondo etxia, gauzak ejekutatzeko, eta bigarrena energia eraginkortasunei lotuta, azkenengo denboran urtetan endian ekintzak. Nik, pixkat kale zitzaiena, kaleska elkartiak urtero etxen ditu bere memorixak, eta 2008ko memorixa, 2021ko ekaineko batzordean aurkeztu zen, eta dokumentua ere bixaldu zen. Eta 2021ko memorixa ere 2022ko ekaineko batzordean aurkeztu da, alado jasota aktetan, eta dokumentua ez dakit bixaldu da, igual ez da bixaldu, hori izan leike, baina aurkeztu egin da. Bale, motxian ninget, Komentau zu joan, memorixa egunan asunto hori eta hori udalaketzon antola, hori Saturran elkarteak antolatu dugu, eta, diru laguntza, elkarte moduan sortu dira, diru laguntza eman deula hori komentau du izan da, eta euron zea bat izan da, euron ekimen ezin dan zea bat, jaso dana, udala jasotzen duan agendan, herriko eragileak ere etxen duenetan, baina ez da izan ofiziala, oso izan egu ez gehi izan gonbidatuak ez udal moduan, zinegotzi moduan, da onlakoik, eta panelena eta errazoi hori askotan izketan egin dugu, eta igual gaiz pixkat euron
euro martxa egokitzen, euro da bizenez lan hortan, bueno, nik naixoko noan, aurten panelak eta pixkat beste zea bat, baina, pixkat euron lan martxiakin gabiz, bestekan gabe. Gero, etorkinak euskal kultura urreatzeko asunto hortan ere, udalak ez, baina uemak badakaso alako, hori komentau gendun batzordean ere, Euskara Plus ikastaro txiki batzuk. Izatea batez ere, lanbidia lotutako ikastaruak, izatea ordu gitxikoak, malguak askoz ere, zuk esan dezu moruan euskaltegixak eskatzen dugu, orotegi berdinak eta hola, eta, Euskara Plusen behintzat, aurten Euskaratikan antolauzien ere guraso, pixkat enroien gonea, azkenean, institutoko organo gorenien planteo zalako, konbeni zala, itzalixak eintzien, eta etorri zian guraso erdaldun batzuk, Euskaldunak etzianak, eta horrek apunta hoin di Euskara Plus ikastaru, eta, esan nahiet, berri posgarri xeala, batzuk barare, nahiko ginokena baino gitxio, baina, animau diala bentzat, parte hartzea, bai itzaldixan eta bai Euskara Plus ikastaruan. Geixo, ikusi, Zabiel Iniego esan dezu, Zabielen soinua kristonero, Vale. Grabatzeko arazo gango igual, baina, vale. Eta azkena bukatzeko, jazta, honekin bukakore, ja. Aitxauzu konplizidadia erra, izango ez da, bai, eta zuk igartzezu konplizidade faltia somaukozu gauza batzutan, eta nik neuretik eskatan etxete, nik beste batzutan. Jonek ere esan deus, Ana Agustinen proiektua indalat, ez duela jakin buko dane arte, behitxu, ez nahi izan hola, baina Euskara Batzordiarak hor, ez guk sortutan egin ulako parte hartze prozesu batein ja, herritxarrakin egon da, hezkuntza komunitate guztiekin egon da, ez dezue parte hartu izetan, batzordian ere ez, hor planteatzea, parke danak, baina ez bakarrik umientzako, gaztientzako, helduakin ongea, persona migrantiekin ongea, ze ezaugarri bete behar ditu ezen aizialdi esparru danak, ez bakarrik parkia, porque parkia bai, ume parkiak oso bizualak dira, baina bestiok ere bizi behar deu, da nausixak eta etorkinak, eta, kizton azterketin da, eta nik nahet bakarrik esatia, gonbidauta sostela danok, etortzeko favorez, danon artean hobeten geula, danon ditixari ala ongitorrixak, eta ezke, eharra etxen gabizena, bakitxe ezkuntza eta ez dia igogailuak eta ez dia efizientzia energetikoa, baina gure herrixan, nik bakitxu dalan esku, eta ezkuntza bat horrien esku ez dagoela gure umien etorkizuna, baina adi esan desune, arbolen ibilbidia hori ezkuntza bat horrien eskau da, eta bentzagoen duen ezkuntza bat horriak eskauko jo, ingurumen egitxeko hori. Horrekin bagabiz, eta formazio bat esan dezu ikastetxeekin elkarrana, hori dana, hortik bideratzen da. Orduan, ni gustora hartuko zaitxuetela, ez dakiz zeintzuk etorri gertatzen, baina gustora hartuko zaitxuetela, bale? Listo. Bueno, nik pare gauza, nik esku artian damaten gaixakimentzat, dela Jose Maria Alzibarrigo gaiua, ulertu dizut Jon, pixkat atzeratu bezalein deula, edo beste batzu jarri ditxula aurretikan, ez da inolatan hola. Jose Maria Alzibar esan da legaldi honetan lehengo gauzia heldu ginuna, proiektu bat zauan mai gainean, proiektua aztertu den duen, proiektu hori egin zutenakin landu ginen, proiektu hori auzoko jendiakin konpartitzu ginen, auzoko jendiak eta guk ikusi ginen basakazela akaz batzuk, hemen etxendoanak akatzak etxeko eskubide guztia dakasen onartuta, eskatu ginen berriz ere proiektu intzoa nahi, hori hobetu zeinkela esan ziguten, eta proiektua rebizetu ginen. Bestalde, igogailu hori zijoan tokixan, gaz depositxua do, gaz depositxua ere kendun bihar da hor, eta kontrolatu ginen basauela proiektua igogailuena, baina ez gazak entzeko. Gazan depositxua kendu ezkeo, horko auzo horretan bizitian erretxardanak gazi gabe gelitzuko liake, beraz horre beste proiektu bat inbiar esan deu, ikusteko nola eman gaza etxe daneta. Bestalde, lurra hasiera batean udalan esku egon behartzen lurra, ezaguan udalen esku, eta hori ere, udalaren esku bideratu dugu.
Egin da, irisgarritasun plan bat, eta irisgarritasun plan horrek beharren arabera eta jende nagusi gehiago, gutxiago dagoen eta arabarrian, indeu lista bat, eta lista horrek ere markatzen digu nondika noa jun. Baina komentatzeko, aurrekontu igogailuan aurrekontua eukideunetikan, saiatu gea 3 bider esleitzen, baina beti ere aurrekontu danak berritxu ditugu, 3 bider berritxu dugu, batez ere gerriak eragindoan presio igoerak. Proiektu egindoan enpresiak, orain, joan dan astean, esaten zigunean pixkat, egon di mugimendua doz, eta jaso ditugu gaur goizian azkeneko proiektuaren zenbakixak. Bai igogailuaren abena eta bai gazaren abertan. Gaur goizian jaso ditu eta gaur eguardixan haurin dugu. Publikatu ditu. Esan dizu pixkat atzatu dubla, horrekin batea, txintxilizkatu, horrekin batea beste 2 proiektu inditzu, Iriagirreko igogailuarena eta dentizigunekoa, eta 3 proiektuak, esango nuke, 3 asteko diferentziaz haurindala, publikatu diala. Orduan, estetik uste nune ondan, Jose Maria Alzibarreko igogailuen atzerapen hori, como que zangure naixa. Estet uste, inolatan atzeratu indanik gure kulpaz. Eta bigarren igogailuen proiektuen inguruan, nik usten dut lehengo unien esan ginen, ez ginen ikusten lehengo igogailua bideratzen esan bitxartian bigarren igogailu baten proiektu egitea, badagoelako denboria, 8 bat hilabeteko obri esan gora Jose Maria Alzibarreko igogailua, eta badagoelako denboria proiektu hori egiteko. Gaur goizian publikatu deu, eta gaur goizian bertan, eskatuzako aurrekontua, bigarren igogailuen proiektua etxeko. Hau da, gaur goizian, inda, argitaratu eta aurrekontua eskatu, gaur goizian bertan. Eta bestetikan, entzun dizu momentu batean, Arlauzan gaixa hauteskundeari begirako punto bat esan dela, suposatzen dut gero garoak apunte batzuk ikusi dut hartzen, baina komentatzeko irisgarritasuna udaltalde honentzat lehentasuneko gai bat esan dela, eta nik usten dut udaltalde honek hartu zuen lehengo erabakixa, 2019 urtean, irisgarritasunei begire esan zala, ez da gogoratzen zaten, hauteskunde municipalak maiatzian irisgarri estan etxe baten nintzean, eta eraikin baten, eta abenduan, urte hortakotxe abenduan intzian urrengo hauteskundiak guztiz irisgarriak dan eraikin baten nintzen. 0 euro gauztuta irisgarritasunei begira. Herritxarrakin egonda eta herritxarren ideak jasota. Piskat, Joni erantzutzen hori zen, eta Inigo, zeuk esan dizuna, ekologian badaka ulana, inda, segurazki igual, egin beharko sana baino gelduo eta gutxio, baina badakau noa begirau eta badakau nulan egin. Inigokin hasiko nahi neu ere, komentatu duzu txikixen plenuan jasozian ekarpen batzuk, eta pentsatzen dut ez da zule esan QR-ak jartzia zueitzetan, ibilbide bat etxea QR-ekin, esan indizun ja enpresa batekin dagoeneko harremanetan jarri gehala, eta hurrengo urterako hori bideragarri ikusten degula, eta hori eta beste gaixak aipatu dituzuna, nahiz eta igual lerro batekin jasote ez dozen, aintzat hartu ditugula hurrengo urteko aurrekonturako. Eta Sabielen ekipamendu teknikua unditzu eta grabatzeko ahalmena eskaini hori gobernazio batzordean itzen gendun, aztertzen ari gea, eta proposamen bat ere ekarriko dugu hurrengo batzordea, eta jungo gea hori lantzen. Hori esan da, Jon, Arlauzan inguruan, proiektu osotasunez eskatu gendun, hasiera baten, ondixa da, potolua da, Domingo Ibai Barriaga eleizatzia, Eulogio Ulazia, Kaja Laboraleko kalia,
Atxitxinkalia, Kondekalia eta gero Atxitxin jeitxieria ere badakagu dagoeneko, baina badakizue proiektuak martxan ditugula, bai leizatzia eta baita Atxitxin jeitxieri ere, hor eskaietak zartzen dira, eta zeuk esan dezun bezala baita beko plazaino di joan bidian Arlausan kontua ere. Eta zeba zigea eoan Atxitxinkaliakin. Lehenengo Kondekaliakin aztekoa ginen, aurten esan dugu erdisa, eta hurren gurtian beste erdisa. Rubenek esan duen bezala guretza lehentasun handisa dakaulako, irisgarritasun plan baten ginen, herritxarrakin nahi babi ere inditzugu, eta horrei prezia nahi dizulako zartutu. Horretaz, aparte, Kondekalia eta Atxitxinkaliak dialako kale berrixenak, eta ez duelako eskatzen, bihar bada beste kaliak eskatzen duen bezala, kale dana altzatzia tubua zartzeko, ja badakelako. Orduan, lehentasuna eman nahi izan dixeu, eta Arlausa bideo horrekin hasi. Atxitxinkalia, azken orduko gauza bat izan da, ze bestela batzordean komentatu izango gendun, besteana komentatzen duen bezala. Eta gehien bada, errazo ikusi dalako, urrengo bi aztietan bideo hori itxitzia, bestia baino, eta bestalde, zapatuan Santo Tomas eguneko ferixeta dakolako, jende mugimendua, eta orduan, esan du, atxitxinetik hasiko gea, eta gero ja, dagonak eta gero, Kondekali ingo du, huixen da aldaketian arrazoia. Esan dezu alkate dekretuz indeula bai, eta zuek beste bi aurrekontu ere eskatzeko esan zen eguten, eta eskatu gendun, bihar badez ditugu erakutzi, baina badakau. Zeu jakitzeko kaso itxen deula. Eta, esan dezu proiektu honen berri ez dakazuela, beste dana bidaltzen duen bezala inbeiez, nahi balin badezue bialduko deu, eta pentsatzen da gaina tokiko gobernu batzarrian o gobernazioan ibili ginen honen inguruan hizketan da eskurare ukitzen duela. Ez dakaule inolako arazoik zuekin elkar banatzeko bestean elkarren banatzen duen moduan. Eta beste gaixa aipatu nahi detena da Samiela, esan dezu jarrera aldaketa eduki deula. Ni pentsatzen dut borondatia hasieratik erakutsi deula. Ez diru laguntza honi lotuta bakarrikan, legaldi osoan, lehen esan duten bezala Samielei laguntzen egon geha. Igeltzaritza lanetan, baratzia dela, barandia gerri, edo zein gauzetan. Eta hasieran, badakizu laguntzi eskatu zeuela komunak irisgarri jartzeko, eta pentsatzen dut hiru alderdixok borondati erakutsi gendula laguntzeko. Gero, proiektu handixo bat agertu da, eta laguntza eskatu dugu udalai, iruzpalau bilera inditzugu bai guraso elkartiekin eta baitxa zuzendaritzakin ere, eta ni pentsatzen dut hasieratik eduki dugula borondatia, hor ere danok. Beste gauza bada, administrazio publikoan gehan enian, eta gu udal gobernua gehan enian, diru laguntzori zela bideratu, ze forma eman edo ze bide eman. Baina borondatia hasieratik. Zeo zer aldatu baldin badeu ez da borondatia. Da, 25.000 horrek jarri urrengurtian eta gehitxu. Ez da aldatu da, gehitxu. Hori zen nizune komentatu. Eta horri lotuta, aurten egin dezuen bi proposamen berritxetako bat da hori Samiela ikestetxeari diru laguntza, eta zebo jakitzeko borondatia ere hola dala, guk Samielakoekin bileria indagendukan zuek proposamen hau ekarri ordurako ere bai. Orduan, borondati esaten danean, kontu eukitzeko. Badirudi bilera desberdinetan egon gehala. Eta amaitzeko orokorrian erantzungo dizut, zuk aipatu dituzu azkenengo bi urtietan indako eskaerak zeintzuk izan dian, gulanketatxo bat egin deu, dakatamen aurrian 4 urtietan eskatu dezuen eskaerak, esateako 2008ko 11 eskaera intzen duen, eta 11 horietatikan 7 egin da 6 egin da, eta bat martxan. 11-atikan 7. Esateako, Arran taldearen lokal erosi, beste bat, Ilerrian atzaldean kolumbarixuak eta zorua berritxu, Dentiziko inguruko guztia era berritxu, ez nahi hasiko dana banamanan esaten, baina urrengurtea pasatuko nahi, 21erako eskatu zen duen 8 eta 5, 2, egin da edo martxan, iaz eskatu zen duenetatikan 10 dia eskaerak eta 10-etatik 7 2 eginda edo martxan, bai, horretxikan eginda edo martxan,
Eta hurrengo urteako eskatu dezuen bisak ere, lehen aipatu duen bezala, jasota ditzu aurrekontuetan. Orduan, labur bilduz, 4 urtietan, legaldi honetan, 31 eskaira dituzue eta 21 egin da edo bidian doz. 167. Guk ametsu da igual, ez? Ni pixkate garoak esandako hildo horretatikan, eta lehen astu zatena, Lehen aipatu du, jonek uste eta aipatu dela pare bat aldiz, hauteskunde usain, hemendik aurrea dana izangoa hauteskunden horizonte horretan, ez da? Bueno, nik uste hemendik eta hauteskunde bitxartian etxen diazen gauza danak aurreko zitxako gauzak eta diala, ez dia guaine asmatutakoak. Ulertzen dut, atzerapen kalkulatu bat, ez da izan kalkulatu da. Atzerapena bai, ados, honekin, izan duten bezala, gauzak atzeatu intzako zela, eta ez da izan atzerapen kalkulatua. Batzuk aiatuko ja, eta beste batzuk ez di aiatuko, eta horregatuko ja, eta pasengo ja, bueno, baina gauzak bere bide hortan, ez da, kontinuon baten baitxan. Eta kontinuon hortan, nahi dute ekarri, legaldi hasieran, askotan akordatzen nahi, engendun proposamena, inigo onartu intzuan, ekologia batzordian buru izatia onartu zuen, zeuei ere gonbidapena ingeni zuen, ez da, pixkate udal gobernuan, edo bintzate arduran batzuk hartu, batzorden bat, en fin, esan zen duen oposizioa pasata, eta gobernu taldiai zaindu edo, oposizio lan bat azkenian, ez da, eta ederki, bakutza bere tokixan, da zilegitasun guztiekin gaina. Eta, hala ere, guk aurrekontuetan jaso izan ditugun proposamen danak, eta egiz esan, iazko proposamenak horrek bai dozela egin gabe, garoak esan dugu, egin da ez da izan bat, egin da igual hogete iruan egingo dia, ez da maitxuko dia, berdetuko dia. Oain doz naranja, berdetuko dia hogete iruan. Baina, ez dakit, azkenean iruditzen zat, honek erakusten duela eta inogok esan dako hildo beretik, Hogeixan egin dako proposamenak igual hogeixan gitxi batzuk erantzun zian, baina igual gitxi bat, baina gero hogeta bat eta bi eta iruan, hogeikoarek etorreko ja. Eta erantzungo zaie. Ez da nahi, batzuk igual ez, adibidez, plaiako kantini aurdo, einkizun da, eta guk ez tixau kolpetzen, baina egunen baten nahi hau beharko da, eta kolpen beharko zako. Horri bezala, adibidez, ibilizate eta ez da nire gaixa ez dut asko manperatzen, baina iruditzen zat, zarrei begirako, zarrei edo, edadetuei, laroi urtetik gora esateu, nik uste, laroi bera ere badauela zedi heldu, ez da, pandemia guztia pasatu den duen, elkar zaindu dezagun, esaten? Bueno, elkar zaindu dezagun pandemia zazoian, baina aurrera begira eta gauzak ondo daudenian ere, zaindu dezagun elkar ba. Eta horrako politikak eta ekintzak egin beharko ditugu. Besteak bestek detektagailuena, guk hori ez dakau baztertuta. Zaiatu behar, bi zaiak ere indegu eta bisetan utz. Baina ekarpen horrek esan edo, ez zein da eta apuntatzen da eingabekotzat. Bueno, eingabe dozelako, noski, eta ondo jasota dola. Baina agendan doz, eta hori etorrekoa, aiaukoa. Lehenuo hobean duo. Eta nik uste, garoak esan duen bezala, errepaso horrekin, arauak ere halako baten nahiatuko, ja. Danok nahi deu, aiatuko, ja. Ez bakarrik, baina hortan eragina dauka baitxare, dakaun giza baliabideen antolaketa, dakauna, oain, bigarren kategoriko horrek beste aukera batzuk ematen badizkigu, gauzak errazu izango di, ezta, gauza askotan. Eta, bueno, gitxika, bidea etxen jun, eta bide hortan, ez geha ongo beti lagun, baina dudagabe proposamen, herrirako proposamen interesantia baldin baina, danontzat izan biaia interesante. Eta nik uste proposamen bat hartzuket, gorri bat hartzuket, ondartzako behin betiko kantinaren proiektu idatzi. Hori, zuek ikuste zuek jain behar dela, guk igual atzeapena ikusten dugu, ez dugu ikusten nahi presakako, baina hori egin behar da. Horren, gure gorritzak ez dira proposamenen kontra gozela, geixo dia igual momentu ez dela topatzen, ez? Ez dago proposamen guztiak dira onargarri eta egingarri.
lurre hosketan ere esan dugu inigok, ez, asko tardau, bueno, baina, aiatzen dira gauzak. Lehenu aiatuko ali hobe, baina, bueno, baina... En fin, bueno, nik horrekin amaitxuket, ez dakit, ze alusioik egon da, baina bestela urrengo dugu, Bai, gatzen azkar bat, bai. Gauza asko apuntatu, baina ez dut, nik ez nahi luzatu eta ez nahi banan danak erantzuten hasiko, baina gauza batzuk nik uste baietz. Eta bukaratik hasiko nahi, igual. Uste, gure botuan zentzua adierazteko nera saldu dutela, hau da, jaroak esaten dugu, egin da edo erdi egin da doz? Bueno, ez, 10 esan dut, 10-tikan bat ere ezto, a dia de hoy, bat ere ezto egin da, 10-tikan bat ere ez, zango nukenik. Besta gauza bada, 2023-rako edo proposamenta sartu dezuela, edo asmoa saldu dezuela, hori bestia, hori da gauza bat. Hori nik ere aipatu dut, torretxikan, abstentzioa eta ez kontrakoa da. Behintzat asmoz edo hitzez behintzat, adierazten dezuelako, jarrera bat, edo gure proiektu batzuk edo aurreko urtetik datozenak ez aurtengoak, aintzat hartzeko, berregisa dan, eta horretxikan abstentzioa da, konfiantza boto bada, baina ez da kontrako bat. Hori esan da, ez dakit, ezkain beste gauza aldetezan, egainaneko frontoiekin ez teniz hartu, monografikoa talde goien da, nik uste gaina pleno gaixotan ere sartu izan dela horrekin. Hainbeste bider zaten duzunean txaplata, lehengo proiektua, txaplata, proiektu hori ez da izmarren proiektu esan, geixo ere hondia aurretikan. Proiektu hori izan udala arkitektuak, hain justu ere bilduko zinegotziak, orduko zinegotziak eskatuzulako udala arkitektuei eskatzia proiektu berri bat. Hora izan zen, udala arkitektua eskatu proiektu eta udala arkitektua eskatuzako bilduko orduko zinegotziak hola eskatuta. Eta proiektu hori landu zen batzordean, irigintza batzordean egin bat alditzen, karrizian plano ezberdinak eta guntzan lantzen horra, zure ustez txaplata horra jatu arte, egin bat lanketa eta egin proposan egon zian. Eta bilduk eta alderdi guztiok proiektu hori gontzaten man gendun. Bere gauza dakala eta bai, eta ez da bai gartzea, ez da atzaino aiatzen, badaki guztela atzea. Atzeaino ez aiatzi izan deskuide bat izan. Izan zen atzian etxiak dozelako, etxiei margen bat olagatziarren, hor, bezan duen bezala, jaixetan kontzertu bat etxeko, ez dakizelako herri bazkari bat etxeko, ez dakizelbiltzen baldin bada, eta horko ekuak eta horko zahatak, fatxadaino baldin badupe hauta, horrek usten gendulako arrisku bat, etxerrosetako hor, ondo-ondoan etxiei, sekulako moleizte sortzeko. Eta arrisku hori ikusitza edo, esan gendun, hau ez da frontoik profesional bat, da, espazio bat, erabileran hitza, tetxo bat ukiko doana, teilatu bat ukiko doana, hori zetzen doaneako, eta, lehen etxi izan, ez atzeaino izatea, pixkat motzo izatea, baina danok adostu gendun, danok artean idiz egindakoa zen, esan presak endako txaplata, zer, nik uste duri autoeskonde baina urte terdi lehen egin da zagoela, bastante lehen nik uste egin zala proiektu hori. Jonda, konfunditxut espalima noi, Jose Angelek Facebooketik ateazoan, bai, honen argazkixa hauteskundia baino, ez duen esango irun lehenu o lagun lehenu. Argazki horrek zian, bastante urte bete lehenu edo, ia iregintza batzordien partitzutakoak eta erakutsitakoak eta hori zian, ez zian egun hortako indakoak. Zian, ja, askoz lehenutik indazo zen argazkiak eta zian batzordien da partekatuta eta banatuta zozenak eta dia. Baina, finbaz, ez nio jaila hortan liatzea. Begaianekoa, esan dizu bezala, eta Jose Maria Alcibarrakoa bezala, esan dutela nik dana indaga ozen bezala, eta hauteskunde pasatu, eta lehenengo hartxipintzeko prestengo bazen bezala, ez hori sekula ez du izan. Eta beti onartu izan deu, prozesuak azitza zozela, baina bukatu gabe zozela. Egainaneko frontoian bazakigun lurrak kutsatuta zozela, eta horrek eta lanketat eskatzen zola, bere prozesu eskatzen zola, eta temporaten eman zola. Hori konstiente ginen beti, hori ez du zalantzan jarri. Eta Jose Maria Alcibarrako kasuan ere, bazakigun gazan kontua zagoala, eta konpondu beharko zala, hori adostu behar zala, bertako bizinagunekin genduen bat bilera. Baina hori adosteko konkretatu gabe zagoen, da hor estudizio bat eskatu behar zen, lur jabia, bazakigun ez ala gudalan lur jabetzakoa, lur jabiekin egon ginen, eta adirazigun bere borondate guztia lur zailori gudalai doaitzan doan emateko, zozen gauzatzuk aurratuta, baina bukatzuko zozen prozesuak, eta hori sekulezto bukatu, eta hori bazakigun atzetikan oendikan bihar zela. Oain, beste proiektu bat indezue, oain, proiektu hori guk ere ez dugu zautzen. Egin dezue, ez da gizenekin adaztu dezuen, baina guk proiektu berrixa azkena... Barkatu, igogaiuen proiektu hori, irigintza batzorretikan pasauta du. Ni plan horrek ez ditutuk. Zu plan horrek ikusi dituzu. Azkenak? Bai, azkenak, guk indeun bakarra. Bai. Bueno. Beriatuko da aktatan. Ez dugu nik ez dakar rekordoikan plan horrek ikusi izana, irigintza batzordean. Beriatuko da aktatan ez dien porta. Ez geha hortan ere, ez geha hortan. Lago bukatzen da, gero erantzun igual bigarren turran, zebestela ez dut bukatuko. Nire bukatzeko bagarrian, Jon. Azken finean, izan da likero izketan, zako nahin gainaneko proiektua da ez dela. Azken finean, min gehien hartu dana da, esatia,
borondote faltia gure aldetikan hori aurrera emateko. Hori da. Jakinda, makina batzordetan esplikatu da nian, zela di joan dana. Orduan hori da mingeixen eman doana. Borondate faltia, lehentasun esan da nian, Josebak lehenengotik esan doan bezala, lehentasun esan da nian, guretzako proiektu hau aurrera emateko. Aitor, borren aurrean esan behar dizut, ez da laminetxeko asmoakin, baina bai benetan nola pentsatzen duelako. Guretzako, legealdi hasieran hor baso zen mai gainean janeko aurratuta edo, eta adostuta zen bi proiektu ziala, Jose Maria Altibarko igogailua eta gainerako frontoia, oendikan prozesura, pausok eman berzela, deso zela oprakasteko, euran tramitiak falta ziala onartuta, hori danok sekula ez bukatu, baina guretzako legaldia ziren beste bi proiektu lehen etxizian, eta izan zen ikastolako teiatua, igual pandemiak ala bultzatu zalako, eta Iriagirreko igogailua. Iriagirreko igogailua denpora espres baten egin zen, proiektua aurra bestia dane egin zen. Eta guretzako bi proiektu negatu zian, bigarren maila baten bezala, eta gaineneko proiektua egisa da 1000 batzordetara eman dezuela, eta landu dezuela, baina nahiko, ez aziratan izan da ondoren bai egin dezu klibak eta horren aldeko apostu egin dezue. Aziran gure ikuspuntutik behintzat, aziran ezan izan lehentasun bat hori, eta horren onzan, bigarren maila baten edo, lagata, beste lehentasun bat zuzulago, ikastolako teiatua, edo, beko patixo edo danalakoa. Energiaren inguruan esan dezu, bai, proiektuek engozian guk ez dukatzen, neska hori egon zan teknikari hori lanean, eta hori, baina gero egin proiektuak ekintzan, gukalian, eta herri ikuspegitatikan ikusten dugu, ez diala gauza, igual nahikoa beste, egon duke bestat pausu eman, baina gonen gozian gauzak, batez ere proiektuak, eta proiektuak etxere lan denpori ere ematen dugu, bale. Gero, arlauzarena, izan dut, lehentasuna dela irizgarri eta zuentzako bai, eta guretzako ere bai. Lehentasuna da, herri honetan, bizigean da nontzako uste dut, badakigulako zerritzean bizigean. Hori hola da, eta guk esan dugu, eta esan dut, argi eta garbi, guk ez dugu zalantzan jartzen proiektua. Biharrezkoa da, eta gauk ere, gure hauteskunde programa bazakagun, eta asmoa bazakagun, bai. Goitxe berako eskeira horrek etxeko, eta bai, etxitzen kalian arklauza jartzeko ere, bai. Hori izte unio zelan jartzen. Baina, zeuk ere onartu duzu, hori zen, mazkeneko kontuan maldatu dugu bat eta beste tormo ingo du lehengo, ez dakiz da, guretzako hori izan da pixkat, nahazmena, batzordean izan zelgunetik, gero, benetan, komunikabide bedez jaso dugunera, ez? Aldaketak azkeneko momentukoak, eta ez dugunak ulertu, gaur azalpen batzuk eman dia. Eta, Samielan inguruan baina bukatzeko, guk bai ikusi dugu, eta gaina, gobernantzo batzordeko akta amintzen dakata, ez dizut irakurriko, baina bitxaltuko dizut. Eta horretu izaten da, hasiera baten, hasiera baten komunan eskaria zen, da komuna obra txiki bat zen, komun bat egokitzia dola. 25.000 euro. Bai, eta hori, ikusten gendun, ezagoela arazoikan. Baina gero, teiatuakin eta egituran proposamenekin etorri zianean, zaten gendun, komunala galde batea, berretxoko eurak aldeguenean, eta benetan baldin bada, haulako biharra baldin bada, teiatua dala bizitza menetzen duzun estrukturazko obra potente bat, lehentasuna eman horri. Eta horren aurrian, bazierako jarreria esan zen eseskorra geixo, eta hori aktan jasuta dola, berdin da. Bintzat adostasun batea, bado, dano kompromisua do, dano kondo ikusten dugu, urrengo laurtetan 25.000 euro jartzeko urtean, eta aurrea, eta hori zen, bestek ez. Bueno, izaskuni esan erronka hori hartzen deula. Rubeni baitza ere, bai. Gure mugaz eta gure arduraz jabetzen geha. Eta ezer gutxi gehiago. Anistasunaren adibide bat, ezta? Gauza baten inguruan ikuspegi ezberdinak eta ikuspegi ezberdin horreganak batutakoan hortxe aberastasuna. Aurrengo deu. Joseba, matrikulantzen beriztu? Boska? Batea boskatu? Bai, nuski. Matrikulantzen sozietate anonimoaren aurrekontua, dano dakigun bezala, motza da. Da, matrikulantzenek dakan, edo atenditu behar dan maileguai, aurretxeko finantzaketarako udalak sozietate anonimoaren 100% dana, etxen dion transferentzia. Transferentzia hori aurretengoan izango dira 98.000 euro, 95.000 euro amortizazio bidetik, eta 3.000 euro interes aldetik. Lehen udalana esan dut, matrikulantzenen kasuan, zor kapitala, hau da, dakaun zorra, 2023ko urtarrilaren batian izango dira 211.000 euro, eta
mailegua likidatuko da, amatxuko da, 2025ko maiatzian. Hemen ere, lehen jonek uste esan doala, udalaren mailegu ere likidatzeko, hau da, kentzeko zeroa eramateko modua ongo litzakela, mutrikulantzenekin ere berdina dakau, kopuru aldetikan, kopuru, heltzeko moduko kopuru badalako, baina, Inigok lehen esan doan hildotik, hauen behar da pixkat planifikau ere bai, hau da, sozietate hauen beharko da, batetikan, mailegu obligazio honek atenditu, baina gero bestetik, sozietatearen likidazio ere pentsauen behar da. Eta hori ere aurtenguan behar bada, hau da, momentua bukaerako, maileguaren bukaerako urtia 25 da izango dela jakitun, 23an igual jun beharko beha, 25ako edo aurreatu beharko litzaken, edo luzatu, en fin, hori ondo estudiatu gero pausuak egoki emateko, ezta. Baina edozen kasutan, gaur ekonomia kontua dira, numerua dira, 88.000 euroko transferentzia bat aurre ikusten da mutrikulantzeni etxia mutrikuku udalak, 85.000 euro amortizazio, 3.000 euro interes. Horretxe bisa kontuak, batetik udalaren aurrekontua eta bestetik mutriku lantzen. Lantzenen inguruan, zoze, mende bat egitzi. Erki, beraz, 2023 eta jakina, mutriku udalaren aurrekontuak eta mutriku lantzenen aurrekontuak udalaren aurrekontu kontsolidatua osatuko dugu, ezta? Beraz, 2023 ekitaldiko aurrekontuaren aldeko bozkak, kontrakorik eta abstentzioak. Beraz, aldeko 7 bozkakin aurrekontua onartuta. Pasatzen gea bigarren puntura, eta dakau 2023 ekitaldiko plantilla organikoa, jonek esan duan bezala, deialdixekin batea helarazi estana, mia, batzordian idazkaixak ere berri mantzuan moduan, horreko nobedadia dia bigarren kategoriko lanpostu horien sorrera. Horrekin batea baitxare komentatzia, hau ere batzordian nibelinean komentatzen, baina, iruditzen zate aipagarri dela, plantillakin zer ikusi dakan neurri izan. Diru bat gorde deu, lanpostuen valorazio balizko bat aurrikusitza, ikusiko deu ze momentutan da nola plantatu daitxeken, baina kasua balitz eta prozesuak beak erakusten duenaren arabera, plantilla organikori eta lanpostu zerrenda berrikusteko aukeria izango da urtean zehar. Beraz, hau ere aurrekontuarekin batea loturia dakanez, bozkatu behar denez, 2023 ekitaldiko plantilla organikoaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Iepa. Eta hirugarren puntuan, 2023 ekitaldiko lanpostu zerrenda, aurreko puntuan esandakoaren hildotik, bixak ere, bai plantilla, bai zerrenda, dia osagai ezberdinak dakae, elementu ezberdinak dakaez, baina finian oinarri beha dakae, gorputz berdinekoa dia langile, edo, parkatu, lanpostuen zerrenda izango litzake plantilla, eta lanpostuen zerrendak geixo horien zehaztapen, ez da, baina, Beraz, 2023 ekitaldiko lanpostu zerrendaren aldeko bozkak, eta hau ere hau batez, onartuta. Gaurko gaixei bukaera emateko, gaixei ez udalbatzari, gaurko azkenengo gaixa dakau, Euskararen eguneko uemak proposatutako adierazpena, pixkat behan dutxo gabiltz, baina irakurriko dugu, mesedez? Bueno, a ber zeinek ez egiten kaso guain, Neu. A ber zein dagoen, indarrez. Arnasa eta bidea zabaltzen. Udalerri Euskaldunen adierazpen bateratua. Berriki ezagutu ditugu Udalerri Euskaldunen bilakaera soziolinguistikoaren datu gehiago. Euskararen ezagutzak gora egin duenez, gero eta gehiago dira Udalerri Euskaldunak.
eta euskararen lurgunea ere sendotzen ari da. UEMara gehitu diren azken udala kontuan hartuta berriz, 300.000 biztanleko lurgune euskalduna osatzen dugu udalerri euskaldunen mankomunitateko herriek. Ez da nola nahiko zenbakia. Euskal Herrian ekoizten den euskararen erdia udalerri euskaldunetan ekoizten baita. Hemen dago kuantitatiboki euskararen errealitatearen erdia. Kualitatiboki berriz, euskarari auspoa eta arnasa ematen diote udalerri euskaldunek. Bere biziko garrantzia dute euskararen bizi berritzean, transmisioan eta indar berritzean, eta herri honen izaeren ardatza dira. Euskararen herria gara, eta euskararen herri osatzen dugu denon artean, Euskal Herria. Hizkuntzaren osasuna ordea, erabilerak erakusten du, eta hor, erronka handiak ditugu, gaur bertatik hasita. Hizkuntza ohiturak aldatzeko eta euskara sustatzeko ariketa handia egin dugu azken egunotan, bai herritarrek, gizarte eragileek zein erakunde publikoek. Atzo, pintze baina, hilaren 2an amaitu zen euskaraldia, eta beste behin ere, ederra izan da, herri honek euskaraz bizitzeko adierazi duen gogoa. Euskararen bizi berritzea ordea, ezin da ulertu ahalegin indibidualen batuketa moduan. Erakunde publikooi eredu izatea dagokigu, herritarrei euskaraz bizitzeko bidea bermatzea eta erraztea. Udalerri euskaldunei eustea ezinbestekoa du herri honek, euskararen herri izaten jarraituko baldin badu. Horretarako, udalerri euskalduna garatzeko erabakiak eta bitartekoak behar ditugu, udalerriei bizirik eusteko. Baina baita, udalerri horietan euskarari eusteko ere. Hirigintzan, ekonomian, lurralde antolaketan, kulturan edo turismoa sustatzeko ekimenetan hartzen ditugun erabakiek, eragin handiago izan dezakete euskararen erabileran eta bilakaera soziolinguistikoan, euskara zerbitzuetatik hartzen diren erabakiek edote egiten den hizkuntza politikak baino. Aurten, euskararen eguna hori ikustarazteko eta ulertarazteko mugarri izatea nahiko genuke. Izan ere, udalerri euskaldunetan euskarari eusteko egiturazko erabaki ausartak behar ditugu, elebitasun orekatua gainditu eta oraindik ere hauskorrak diren udalerri euskaldunetan euskarak bidea eta arnasa zabaltzen segi dezan. Aurreko hilian aurreko hilian ekarri gendun beste adierazpen bat, akoban adostu zana, eta pixka komentatzen genduna, Euskal Herri osuai erantzun bat ematen ziona edo, ezta? Hau geixo da udalerri euskaldunai begirakua, euskaldunetatik idatzitxakua, ezta? Eta, bai. Beraz, besti gabe bat ematen zuzen dugu esan, bina adierazpena horro, nik uste hau boskatu biharrek ere ez dauela. Irutzen zat, beraz, eskarrik asko izasko. Gaurko puntua boskatu ingo dugu. Adierazpenen, bai, barkatu. Adierazpenen aldeko boskak, esplizito biharria boskak, naiz da aurrek usteko modukoak izan. Eta ze gertatu zan mutrikun 1984an, debar bat mutrikura etorri zan. Ota mazazpi? Lauta zazpi. Ez, barkatu. Lauta zeiko azaruan hemen hasi zinean. Olako lanetan. Bina, debatik mutrikuran du... Lauta lauan. Hala esan zenian bintzat lemunian. Lauta lauan debar bat mutrikura etorri zan. Alberto Gorriti berea Gorriti izeneko debar bat. Aterri zeuzan mutrikun, eskondu zan mutrikura, eta lemunian beak esan zianez, bere burui galdetu zion. Eta nik, zer eskaini aldiot herrisei? Zer eskaini aldiot mutrikuri? Eta beak kazetari izanik, heldu zion, entzioten proposamen bati. Noiz entzioten proposamena, Natalio Belaustegik bere eginkizunak utzi zitunian, Diario Baskoko kronikak idaztea ilagazionian, utzunia gertatu zen, eta zein fitxatuko, eta bilabeteako edo 2 urteako esan zuan, hasi zan. Hasi zan, antxusen ere,
Joan Mari Eizagirre alkate zala. Eta ara nun bere semia hemen dauan. Hau handik artian jaixo gabe ez jaixota jaunira. Ia zuritxutara gai ondio gaztian. Bizitza bat udaletxian sartuta. 86ko azaruan hasi zinan zure eginkizunetan, herriko eginkizunetan, eta nola ez, herriko eginkizunetan hasten dana, udale eginkizunetan ere hasiko zen, komunikabide aldetik, ezta? Oli beti idaz makina batekin, klik, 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 goizeko orduak arte, eta aldamenekua desesperauta esaten zian, ez, Albertok? Fasare etorri zan gero, eta mejora huintzian baldintzak, negatibua rebelatzetik azkenian digitalea, hau da, mundu analogikotik digitaleako saltu hortan, Antxe Alberto igarixan. Eta jatu da gaurko egunea, ezta? Eta gaurko egunea aldatu da, gauza bakarra aldatu gabe. Zein da gauza hori aldatu ez dana? Herriari zerbitzu ematia. Grabadore esan da. Humoria gauza handixadek, Alberto. Baina hori, gauza aldatu ez den gauza bakarra. Preparago gabe zau. Aldatu ez den gauza bakarra hoxe, herriari zerbitzu ematia. Bere lana hoxe ulertu doalako dala. Zerbitzu bat ematia herritxarrai. Udala eta herrixa komunikatzeko bidi izan zea, Alberto. Eta udal ordezkari gehan aldetik, eskerrak eman bihar. Eskerrak eman bihar naiz eta askotan, batzuk azarre, urrengo beste batzuk azarre. Baina hori izan da, zure 36ko ibilaldia, ez da, horrek bilatu biharra, danak inkonforme egon biharra, eta ezina. Baina nik uste gaur dala eguna, danok gogoratuko zaitxuguna eta faltan hartuko zaitxuguna, Modu horrekatuan, batzuetan batzuk eta beste batzuetan beste batzuk azarratuta, baina beti erakutsi duzu herrixarentzako gauzak kontatzia izan dela garrantzitsuena zuretzat. Eta zuk ikusten zendun eta interpretatzen zendun moduan kontatu dezuz gauzak. Eta hori eskerratzekoa da, benetan. Eskerrik asko herriari emandako zerbitzuarengatik eta eskerrik asko udala herrira hurbiltzen egindako landarengatik. Guko hain ikusteu hor, telebizio bat, ikusteu Telegram, ikusteu, zer dau, YouTube, olako gauzak, eta, baina horrek etzo zenian, udaletikan herrira pasatzeko bide oso garrantzitsua izan zea. Zu eta zure lankide izan zia zen Kaskas, Arantxa, Xabi, enfin, ibilizia zen, Natalio, danak, ez da? Bai, hori, Antonio. Eta, eskerrak eman nahi dizkizut, nere ahotik, baina, Joan Mari Eizagirre, Kepa Astigarraga, Jose Austin Elezgarai, Estani Sosinalde, Josebe Astigarraga, Jose Angel Lizardi, eta Joseba Paneltzuela buru izan deuen udalbatza guztien, kide guztien partez. Eraman guztien oroitzapena eta guztien eskerrona. Aurten, gauza bat hartuko de faltan. Bagizu zein? Inuzente egunean. Bai. Inuzente eguneko kroniki hartuko de faltan. Baina, bueno, hori ere politxe izaten zan da. Beraz, adio esan da baino, adio ez da guritza, baina, adio esan da baino, udalbatzaren urrengo bilkurara gonbidatuta agurtu nahi zaitxugu. Urtia ondo amaitzeko, udalbatzan hemen ongo garelako zure zain. Eta behatzi. Zer da, gota behatzi? Eta Alberto, amaitzeko nire aldetik bentsat, zure falta eta zure notizien falta somatuko degula, seguru behar. Eskerrik asko da nahi eta txalo bat, Alberto.
Izan dakua. Xabin atxakin hasi zina, eta Xabin... Gaur ez dut, Udalan zina, pixka horrega, ez dugu eskua, baina maitasun eskua da. Eta Xabin, zein, dalako da, abel, lekuko eta hartuaz, eta mai honetan, lehen ez dakit, baina nik uste Inigo izan dela zurekin urte gehien konpartitzu dituna, gero honetan. Eta horan Inigo ere aztekoka. Ez Inigo, Bai, Bueno, honen bestez, gaurko dugu batza, amaitu txaten mateu.